Bai. Arratsaldeon denoi, 2020ko maiatzaren 28ko ohiko osoko bilkurari hasiera ematera goaz. Hainbat puntu dauzkagu gaurko gai zerrendan. Denok entzuten didazue? Ados? Ez ditugu mikroak itzaliko, baina iruditzen zait, naiz eta atzo minutuko isilunea zaindu genuen atarian, gaurko udalbatza hasteko egokia litzatekeela ere, minutu bateko isilune batekin hastea, maiatzeko ohiko udalbatzar hau, COVID-19ko biktimen eta azken hilabeteotan hil diren zarauztar guztien omenez. Ez ikusiko, ez dela. Eta orain bai, eguneko gai zerrenda luze honi ekingo diogu, lehenengo puntuan 2020ko otsailaren 27ko bilkuraren akta onartzea. Azalpenik behar ezean, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan, 2020ko martxoaren 9ko bilkuraren akta onartzea. Azalpenik behar ezean, onartutzat ematen dugu. Hirugarren puntuan, 2020ko maiatzaren 14ko bilkuraren akta onartzea. Azalpenik behar ezean, onartutzat ematen dugu. Laugarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola daukagu, 2020ko otsailaren 24tik maiatzaren 22 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Bosgarren puntuan, tokiko gobernu batzarraren erabakien kontrola, 2020ko otsailaren 24tik martxoaren 9 bitartekoa. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Seigarren puntuan, informazio puntua daukagu, finantza eta aurrekontuei buruz 2020ko lehen hiruhilekoa. Informazio gehiago behar ezean, jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Zazpigarren puntua ere informazioa da, ordainketako batazbesteko epeari buruzkoa, 2020ko lehen hiruhilekoa ere. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Zortzigarren puntuan, alkatetzaren dekretu bat berrestea dakargu, 372. dekretua, Maria Etxetxiki zentroaren erabilera eta kudeaketa osoa egiteko kontratua luzatzea. Idazkari Andereari emango diotitza, arratsaldeon Inez. Bai, arratsaldeon. Informazio batzordean aztertu zen gai hau martxoaren 12an egindako bileran eta aho batez irizpena eman zuten. Dekretuak horrela dio. 2017ko urtarrilaren 26an egindako osoko bilkuran udalbatzarrak erabaki zuen batetik Maria Etxetxiki zentroaren erabilera eta kudeaketa osoa kontratatzeko espedientea eta administrazio klausulen eta baldintza teknikoen agiria onartzea eta deialdia egitea. Eta bestetik, tokiko gobernu batzarraren esku uztea, kontratu adjudikatzeko erabakia apirilaren 2ko 7/1985 legeak, tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituenak 22.4 artikuluan xedatutakoaren arabera.
Hori horrela, 2017ko apirilaren 10ean egindako bilkuran, tokiko gobernu batzarrak erabaki zuen Eulen Servicios Sociosanitarios S.A. enpresari esleitzea Marietxe Txiki zentroaren erabilera eta kudeaketa osoa egiteko kontratua. Kontratua 2017ko apirilaren 26ean sinatu zuten. Kontratuak 3 urteko iraupena du eta 2020ko apirilaren 26ean amaitu da. Dena den, kontratua urtez urte luzatu ahal izango dela jasota dago, baina iraupen osoa luzapen eta guzti gehienez ere 6 urtekoa izango da. Gizarte zerbitzuetako departamentuak kontratua luzatzeko proposamena egin du eta herritarren arloko informazio batzordeak aldeko irizpena eman du. Bestalde, 2020ko martxoaren 18ko 303 dekretuaren bidez, alkatetzak erabaki hauek hartu zituen. Batetik, 2020ko martxoaren 26ko aurreikusita zegoen udalbatzarraren osoko bilkura ez deitzea. Bestetik, alarma egoeraren adierazpenak irauten duen bitartean, ez dadila deitu edo egin informazio batzordeen, tokiko gobernu batzarraren, udalbatzarraren eta kontratazio mahai iraunkorraren bilerarik. Eta azkenik, alkatetzaren 2019ko ekainaren 20ko 773 dekretuaren bidez tokiko gobernu batzarrari emandako eskumenak bereganatzea. Eta 473/2020 errege dekretuak martxoaren 14koak COVID-19ak eragindako osasun krisia kudeatzeko alarma egoera adierazten duenak, bere 3. xedapen gehigarri administrazio epeak eten ditu. Aurreko guztia kontuan izan da eta 7/1985 legeak, apirilaren 2koak, tokiko araubidearen oinarriak arautzen dituenak 21.1 artikuluan alkatetzari ematen dion eskumena baliatuz honako hau erabakitzen dut. Lehenengoa, prozeduraren instrukzioarekin eta antolamenduarekin jarraitzea eta STTA horren tramitazioko epeak. Martxoaren 14ko 473/2020 errege dekretuko 3. xedapen gehigarriaren 4. puntuan aurreikusitako salbuespenean azaltzen den kasuetako bat delako. Bigarrena, Marietxe Txiki zentroaren erabilera eta kudeaketa osoa egiteko kontratua urtebete luzatzea 2021ko apirilaren 26 arte. Hau da dekretua. Eskerrik asko, Inez, aipatu bezala gaia aho batez dator, batzordetik. Norbaitek bere txanda erabili nahiko balu, txanda zabalduko genuke, bestela bozkatu egingo dugu. Bai, Javier, arratsaldeon zure da hitza. Bai, kaixo, arratsaldeon denoi. Eguneko zentroa eta etxe tutelatuaren kontratuari buruz zer egiten da, errepikatu egiten da, ez da? Ez, bale. Eguneko zentroa eta etxe tutelatuen kontratuari luzatzeko baietza emango diogu. Funtsezko zerbitzuaren aurrean gaude beharrezkoa den zerbitzua. COVID-19ak eraginda etxe tutelatuen zerbitzua mantendu eta reforzatu den bitartean eguneko zentroa itxita dago, bere ondorio txarrakin. Jakin badakigu zer eta zenbat kalte eragiten duen erabiltzailei eta honek suposatzen duena familientzat. Horregatik espero dugu ekainaren 8an irikitzea segurtasun neurriak kontuan hartuta. Bai esan, naiz eta eguneko zentroa itxita egon, bertako langileak hainbat lan eta dedikazio desberdinak bete dituztela herrian. Besteen artean erabiltzaileen behar eta atentzioa etxeetan. Gure eskerrak eman nahi dizkiegu langileei. Ahaztu gabe eta kontuan izan da, lan gatazka batean egon arren greba utzi eta egoera honei aurre egiteko izan duten jarrera eta borondatea. Bai aipatu usten dugu ura eta gaza eta argindarrak izan dezaken igoerak eta rebisatu beharko litzatekeela. Kalterik ez eragiteko zerbitzuan. Eta nola ez, zerbitzu publiko ona bermatzea
eta lan aldarrikapenak entzun eta erantzutea. Gure eskerrak eta animoak zuzendaritza, langile, erabiltzaile, familiei eta nola ez gizarte zerbitzuetako personal guztiari. Eskerrik asko eta arratsalde on. Eskerrik asko, Javier. Jesus Arana, arratsalde on, zure da hitza. Arratsalde on guztioi, eta gauza pare bat azaldu jake gaia atera deun. Eta gai horietako bada, alegia, orain dala 3 astetikan, gizarte zerbitzuetan, Eulen enpresarekin batera, eguneko zentrua zabaltzeko egin beharreko kontingentzi plana eta egin beharreko kalkulo guztiak eginak daude. Dakizuen bezala, zerbitzu horren ardura aldundiari dagokio, aldundiarekin, Gipuzkoako aldundiarekin ere harremana zuzena izan da kasu honetan, eta esan orain dela astebete, gutxi gora bera, bilera bat izan genuela foru aldundiakin hain justu deseskalada prozesu honetan, zarauztetikan eskatu genuelako ezagututa zenolako garrantzia zuen bai erabiltzaileentzat eta baita ere zaintzaileentzat zerbitzu horrek lehen ireki nahi genuela eta pentsatzen genuela prest genuela. Kontingentzi hori plan hori aldundira bidali da eta dana ondo bidean espero dugu Zarauzko eguneko zentrua izatea lehenengotakoa Gipuzkoan zabalduko dena. Berri ona, zarauztar guztientzat eta berri ona erabiltzaile guztientzat. Beraz, horren berri epe motzean emango izugula espero dugu. Oso ondo, eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera, nahi izan ezkero, bestela bozkatu egingo dugu. Bozkatzera goaz, 8. puntua. 372 dekretu da Maria Etxe Txiki Zentroaren erabilera eta kudeaketa osoa egiteko kontratua luzatzearen aldeko bozkak. Aho batez onartzen da. Ikusiko dugu. Jonan, kamararekin arazon badaukagu. Ez que ezin dut konektau, kamara ez dit konektatzen buruz. Vale, ikusten zaitugu, vale, ados. Ikusten zaitugu, bozkatu du. Bai, altzatzen ari naiz. Aho batez, bai. Eskerrik asko denoi. Hurrengo puntuari helduko diogu, 9. Gazteria departamentuko dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak, hasierako onespena, 2020 urterako oinarri espezifikoak. Inez, mesedez? Bai. Hemendik aurrera puntu guztien irizpenak gehiengoz datoz. Akordio zirriborra. 2016ko uztailaren 28an egindako osoko bilkuran udalbatzarrak onartu zituen Zarauzko udalerriko irabazi asmorik gabeko gazte edo gizarte elkartei diru laguntzak emateko oinarri bereziak. Horien testu osoa 2016ko irailaren 28an Gipuzkoako aldizkari ofizialean 185ean argitaratu zen. Orain, Gazteria departamentuak proposamen bat aurkeztu du diru laguntzak emateko oinarri berezi haiek aldatzeko. Horiek horrela eta 2020ko otsailaren 13an egindako bileran herritarren arloko informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea, goian aipatutako Gazteria departamentuko diru laguntzak emateko oinarri espezifikoei erantzitako testuaren arabera. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean, interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten.
Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragarki taulan, zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Hirugarrena, erreklamazio edo iradokizunik aurkeztu ezean, oinarriak behin betiko onartutzat hartuko dira. Berariazko erabakirik hartu beharrik izan gabe. Dena den, indarrean sartzeko Gipuzkoako aldizkari ofizialean onartutako testu osoa argitaratu beharko da. Laugarrena, berariaz indargabetzea dirulaguntzak norgehiagoka araubidez emateko orain arte indarrean zeuden Gazteria Departamentuaren oinarri bereziak. Eta bosgarrena, 2020 urterako oinarri espezifikoak onartzea eta deialdiarekin batera Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko Ines. Txanda zabalduko dugu. Bai. Gloria, ez. Bai, Ainara, arratsaldeon, zure da hitza. Bai, arratsaldeon. Hemendik hangu nahiko genuke talde hauen lana goraipatu eta beraiek zoriontzeko aprobetxatu nahiko nuke. Zarautzen hainbat gazte talde dago modu voluntarioan lanean aritzen dana. Herri bizi bat nahi badeu, ezinbestekoa dianak. Antolatzen, lagunak iten, kirola praktikatzen, taldean aritzeia, autonomia lantzen, beraien buruarekin hobeto sentitzen, ekiten, ondo pasatzen eta beste hainbat gauzetan laguntzen die talde hauek gazteei. Alegia, giza balioak sustatu eta gazteen bizi kalitatea hobetzen laguntzen dute. Udaleko gazteria sailetik lagundu egin behar zaie dudarik gabe. Herriko altxorretako bat baitira. Udalaren babesa arlo ezberdinetatik jaso behar dute eta horretarako modu garrantzitsu bat diru laguntza hauek dira. Horiek gabe ezin izango lituzkete ekintzak burututa. Horregatik berriz ere, talde hauen lana goraipatu eta zoriondu nahiko genuke. Eskerrik asko. Eskerrik asko Ainara. Jesus, zure da hitza. Arratsaldeon berriro ere, hemen ditugu oinarri batzuek eguneratutakoak eta gaurkotasunera egokitutakoak. Hain justu, udal gobernu honetatikan, beharra ikusten dugulako eta gazte ekintzan eta gazteekin eta gazte izanik lanean diharduten guztioien lan horri babesa emateko modu egokiena dugu dirulaguntza hauek gaur onartzea. Beraz, dirulaguntza oinarri eguneratu eta egokitutakoak bain justu horretarako. Gazte taldeei dirulaguntzak modu erraz eta zuzen batean iritsi alizateko. Besterik ez gure aldetik. Eskerrik asko, Jesus. Norbaitek zerbait gehitu nahi badu, bestera bozkatu egingo dugu 9. puntua. Bozkatzera goaz. 9. puntua. Gazteria Departamentuko dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak hasierako onespena 2020 urterako oinarri espezifikoak onartzearen aldeko bozkak hau batez. Hamargarren puntua. COVID-19 aurre egiteko hartutako neurriek kaltetutako jarduera ekonomikoei dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak. Ines, mesedez? Bai, akordio proposamena irakurriko dut. Zarauzko udalak alduen neurrian minimizatu nahi ditu COVID-19 sortutako krisi soziosanitarioak zerbitzuen sektorean eragindako ondorio ekonomiko kaltegarriak. Helburu horrekin jarduera ekonomikoei dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak prestatu ditu. 2008ko uztailaren 16an egindako osoko bilkuran, udalbatzarrak Zarauzko udalak eta bere erakunde autonomoek dirulaguntzak emateko ordenantza orokor arautzailea onartu zuen. Deialdia egin aurretik, hura arautuko duten oinarri espezifikoak onartu behar dira.
Hori horrela eta antolakuntzako informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, COVID-19-ari aurre egiteko hartutako neurriek kaltetutako jarduera ekonomikoei dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoak onartzea. Eta bigarrena, oinarriak deialdiarekin batera Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko, Ines. Neurri hauen nondik norakoak azaltzeko, aurkezpena egiteko, Jesus Arana Ogasun Zinegotziari emango diotitza. Jesus, nahi zunean. Arratsaldeon berriro. Bueno, COVID-19ak eragindako galerei aurre egiteko lehenengo momentutik udal gobernu hau lanari ekin zion eta lehenengo neurri bezala hainbat zergari lotutako egutegi fiskala aldatu genuen eta kobrantza atzeratu genuen. Hori lehenengo urrats bezala. Ondoren eta sektore desberdinetako agenteekin elkarlanean hainbat bilera izan ditugu. Agenteen eta herritarren egoera ezagutu eta beraiengandik jasotako kezka eta proposamenetan oinarrituta gaur ona dakarzkigun beste hainbat neurri prestatu ditugu. Jakin badakigu COVID-19 edo gure kasuan ekonomi ikuspegitik COVID-19ak sortutako krisi ekonomikoa ez dala pare bat hilabetean jungo. Ez dala ez egun bateko eta ez hiruhileko baten gaia. Ta beraz, udal bezala, arduraz jokatuz eta planifikatuz, krisi ekonomiko honek izango dituen fase desberdinei aurre egiteko prest egon behar dugu. Hala nola, alde batetikan, gaur, eta hurrengo puntuan ikusiko dugun bezala, ordenantza fiskalen aldaketa proposatzen dugu. Eta besteak beste, aprobetxatu berri emateko, une honetan alkate dekretuz eta gaur onartuko ditugun dirulaguntzaz gain beste hainbat eta gero aipatuko ditutan kreditu aldaketa bidez, COVID-19ko krisiari 1.300.000 euro bideratuko ditula Zarauzko udalak. Besteak beste, gizarte zerbitzuetara, bai gizarte beharretako laguntzetara, eta baita ere norbanako diru laguntzetara, 200.000 euro gehiago gehitu ditugu. Bestalde, eta diru laguntza hauekin lotuta, azaldu zuzenean merkataritza, ostalaritza, autonomo eta zerbitzuetara bideratutako diru laguntzak direla. Diru laguntza hauek, bai COVID-19aren alarma dekretuaren ondorioz itxita egon diren jarduera ekonomikoi eta baita ere, naiz eta zabalik izan, beraien jarduera ekonomikoan izugarrizko kasu honetan 140%, baina gehiagoko diru jetxiera izan baldin badute, hoiengana zuzenduta dago. Hori guztita kontutan hartuta,
Bi lerro definitzen ditu diru laguntza honek. Alde batetik, esan bezala, diru laguntza zuzen bat, diru laguntza zuzen horretan bi parametro izango dira kontutan, alde batetikan azalera, negozioaren azalera, eta bestalde ere, baita ere, zenbat langile dituen eta langile horiek ze baldintzatan dauden. Eta horretara bideratzen ditugu 850.000 euro. Gainera, nahikoa ez balitzake izango, beste 10% bat ere aurreikusten dugu txertatu ahal izatea. Eta bigarrengo lerroan dago hain justu zuzenean lotuta uraren kontsumora. Horretara ere, epigrafearen arabera, kasu batzuetan 140ko obaria deskuentoa jasoko dute beraien errezibotikan, eta beste kasu batian 170 iritsiko dan obaria jasoko dute. Publikatuko ditugu oinarriak, saiatu gara oinarriak hain eta alden eta garbien eta egin beharreko lana ere alden eta errazena izatea, bai dendari, ostalari, autonomo eta mikroenpresentzat, eta bigarrengo lerro honetara 170.000 euro bideratzen ditugu. Bi kasu hauetan, esan, dirulaguntzen kasu honetan, esan, udal batza osatzen duten udal talde guztien artean adostasun batera iritsi garela. Barkatu, ez denak. Esango dut nortzuk. Alde batetikan EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra, udal gobernuan dagoena, eta EAJ PNV. Ez dugu aukera izan, Podemoseko berdeak taldea ere, inkorporatzea akordio honetara. Beraz, diru laguntza hauek azaltzen ditugu akordio zabal batekin, eta lehen esan dugun bezala, hau da, aurreikusten dugun 3 faseetatikan lehenengo fasera bideratzen ditugun diru laguntzak. Ondoren, udazkenean aurreikusten ditugu bigarrengo fase batean beste kanpaina, bono eta antzerakoak ere ateratzea, eta baita ere datorren urteko lehenengo 6 hilabetetan ere aurreikusten deu hainbat neurri hartu beharra izatea. Beraz, aurkezpen bezala, hau esan, eskertu elkarlanean jardun dezuten eta jardun degun zinegotzi eta udal taldeei, horrek eta horrelako egoera batean lagunduko digulako alden eta eraginkorren izatea, bai udal mailan eta baita ere herritarrentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jesus. Eskerrik asko. Zure aurkezpenaren ondoren txanda zabalduko dugu. Oiane, arratsaldeon, zure da hitza. Bai, arratsaldeon, Xabier, eta eskerrik asko. Bueno, repetir por si acaso, si no se le ha entendido bien a Jesús, que el acuerdo de lo que presentáis hoy, de lo que vino hoy a pleno, se ha llevado entre los partidos que forman el gobierno municipal y EH Bildu. Es decir, nosotros no entramos dentro de ese acuerdo, no hemos conseguido llegar a un acuerdo con vosotros. Bueno, antes de meterme en faena, por decirlo de alguna manera, sí que me gustaría daros las gracias a los 2 partidos que formáis el gobierno municipal por la predisposición que habéis tenido durante estos meses, desde que se decretó el estado de alarma hasta el día de hoy, por la predisposición que habéis tenido para informarnos a los portavoces del resto de partidos políticos que formamos el ayuntamiento. Y la verdad es que, bueno, pues que la información nos ha llegado bien, nos ha llegado a tiempo, habéis tenido una predisposición grande para mantenernos informados y la verdad es que, pues bueno, pues es de agradecer. Y ahora, entrando en faena, voy a ser muy breve, o lo más breve que pueda posible. Por un lado, voy a explicar cuáles son las propuestas de Podemos Ocupar de Arzara y, por otro lado, os voy a explicar cuál va a ser nuestro voto ante lo que vosotros proponéis. Básicamente esto.
Entonces, si os parece bien, me procedo a explicar cuáles son las propuestas de Podemos Ecuerdeak Zarautz. Estas son las que hemos presentado. En primer lugar, pedimos en la comisión de antolakuntza del lunes, y en la reunión que mantuvimos ayer por la tarde, pedimos reducir el coste económico de la corporación municipal y del gobierno municipal. Es decir, una de las cosas que nosotros hemos pedido es que todos los concejales y el alcalde nos bajemos el sueldo. Segunda medida. Pedíamos que se asegurara o que se garantice la seguridad de que nadie se verá privado del uso y posesión de su vivienda, en este caso de dos maneras diferentes. Por un lado, hemos pedido ampliar las ayudas especiales en concepto de prestación al alquiler para aquellas unidades familiares que tengan dificultades para el pago del alquiler en el mercado privado y, por otro lado, si existen, que se procediera a aplicar una moratoria en el pago del alquiler en las viviendas de propiedad municipal. La siguiente propuesta, la tercera, en este caso hemos pedido que se suspenda el cobro de alquileres a los espacios de creación y desarrollo empresarial de los que disponen empresas, si las hay, de desarrollo económico municipales. Cuarta propuesta. Hemos pedido el descuento del 100% de los puestos en la plaza del mercado. Es una medida que consideramos dedicada a pequeños comerciantes y, en este caso, a las personas que desarrollan su actividad en el primer sector. Como quinta propuesta, hemos pedido que se cree una partida de 15.000 euros en este caso para la realización de una campaña de comunicación potente a nivel tanto municipal como comarcal para fomentar la compra de productos en los pequeños comercios de Zarautz y de la comarca Urola-Koste, obviamente también, así como el consumo de productos locales, de temporada, ecológicos y de cercanía. Consideramos que la deslocalización de la producción de alimentos es un riesgo que no podemos asumir. Sexta propuesta por parte de Podemos Ecuerdeak. Hemos propuesto también la puesta en marcha de una moneda local de la mano de un proyecto cooperativista como Equilur, ¿vale? Un proyecto integral que persigue, por un lado, fomentar la economía local y el tejido social y, por otro, conseguir una nueva forma de relacionarnos y de crear comunidad a través del dinero. Séptima propuesta. Hemos pedido también que se lleven a cabo microcréditos a interés cero, por un total de 250.000 euros. Lo que proponemos es implantar una línea de microcréditos avalados y costeados por el ayuntamiento en colaboración con las entidades bancarias de la localidad o con bancas éticas en este caso. Esta línea de microcréditos estaría dirigida a las empresas y personas trabajadoras por cuenta propia del municipio, en este caso de Zarautz, que hayan quedado fuera de las líneas ICO y del gobierno vasco, el CARLI. Lo que pedimos dentro de esta medida es que el ayuntamiento actúe como avalista y dote de una cuantía económica que permita optar, en este caso, a créditos de entre 1.000 y 3.000 euros con un coste de 0% de interés. Octava medida. Desde Podemos Ecuerdeak hemos pedido crear una línea de subvenciones en ayudas al alquiler a los comercios de Zarautz, principalmente aquellos que hayan visto reducido su volumen de negocio o hayan cerrado durante el estado de alarma. Una creación de una partida que garantice un ingreso mensual de 1.000 euros a comercios y hostelería para cubrir gastos durante los meses del estado de alarma. Sería una cuantía de 1.000 euros por cada uno de los meses que han tenido su negocio cerrado. Novena propuesta. Hemos pedido el cese del cobro de alquiler a las empresas asentadas en los polígonos industriales que hayan paralizado íntegramente su actividad con motivo de la crisis sanitaria. Décima propuesta de Podemos Ecuerdeak Zarautz. Hemos pedido la creación de una ayuda mensual, de una renta básica en este caso, de 500 euros para aquellos residentes en Zarautz que hayan perdido su trabajo durante el estado de alarma. Y esta renta básica, lo que estamos pidiendo es que tenga un periodo de julio a diciembre de 2020. Propuesta número 11. Hemos pedido pedimos la suspensión de las cuotas, tanto de basura como de agua. No la reducción ni la subvención, la suspensión. Pedimos la suspensión. Medida número 12.
Asimismo, también hemos pedido incrementar las ayudas de emergencia social en 500.000 euros. Número 13. Hemos pedido que aquellas actividades relacionadas con la cultura que se lleven a cabo durante el 2020 queden exentas de tasas, si se les cobra. Si es el caso de que se les cobra. Y además, que el ayuntamiento asuma el 30% del costo que haya supuesto la creación de cualquier actividad cultural que, estando programada, no se haya podido celebrar durante el estado de alarma. Medida 14. Pedimos reforzar el servicio de atención domiciliaria. Número 15. Proponemos también aumentar todas aquellas partidas presupuestarias destinadas a combatir la emergencia climática y a la reducción de nuestros impactos medioambientales. Medida número 16. Atención a la infancia y adolescencia. Lo que pedimos es que se cree una beca de protección a menores de 18 años, comedor, cuidados especiales y una ayuda para reducir, en este caso, la brecha digital educativa que hemos comprobado pues, que existe. Medida número 17. Hemos pedido la creación de una tienda online para comprar en cualquiera de los pequeños comercios de Zarauz. Número 18. Queremos que se quite la OTA durante este verano. O sea, lo que necesitamos es hacer más atractiva la llegada al pueblo y el consumo en él. Por lo tanto, lo que pedimos es que este verano no se ponga en marcha la OTA. Medida número 19. Pedimos que el transporte sea gratuito por consumir en nuestro pueblo. Y por último, medida número 20. Queremos que se realice, o hemos pedido que se realice, un estudio alternativo para reestructurar el tejido productivo como alternativa al turismo en este caso. Queremos que se busquen vías de optimización de los recursos que se destinan a estas ayudas para que estas mismas, de manera directa o indirecta en este caso, tengan incidencia en la recuperación o creación de un tejido productivo que no esté tan sumamente expuesto a sectores de monocultivo como es el turismo en este caso. Es decir, lo que queremos es que se fomente la industria y la manufactura. Dicho esto, y ya he acabado, estas son las propuestas que hemos presentado desde Podemos EQR Zarauz. La segunda parte, que he dicho que iba a comentar, es la posición que vamos a tener en cuanto a la propuesta que vosotros habéis presentado. No hemos podido llegar a un acuerdo, entiendo que son vuestra posición, la del Gobierno municipal, PSE también y PNV en este caso. Entiendo que tanto vuestra posición como nuestra posición está muy alejada y no ha habido manera, no se ha podido llegar a un acuerdo. Pero independientemente de eso, no vamos a votar en contra de vuestra propuesta. Nos vamos a abstener, porque queremos, aunque para nosotros no sea suficiente, aunque nosotros hayamos propuesto o consideremos que hace falta más, nosotros no vamos a impedir de ninguna manera que esas ayudas o esa propuesta vuestra continúe su marcha y continúe hacia adelante. Y por último, y ya acabo, igual que lo dije ayer en la reunión, quiero darle las gracias en este caso a Iker, que es el concejal que ha trabajado en el plan que habéis llevado a cabo, en este caso por parte del Gobierno municipal. Me gustaría dar las gracias por el trabajo que ha realizado y el esfuerzo que ha hecho a la hora de hacerlo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Oiane. Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerraren txanda. Gloria, arratsaldeon, zure da hitza. Arratsaldeon. Bien, bueno, esta pandemia que estamos padeciendo y que, bueno, recordar e insistir en que aún la estamos padeciendo, que no se nos olvide, nos ha obligado a todas las instituciones a tomar medidas excepcionales. Desde el Gobierno español hasta los pequeños ayuntamientos, todos hemos tenido que implicarnos en la gestión de esta crisis desde el primer día y en la elaboración de propuestas para ayudar a los sectores más afectados por la crisis. Muchas empresas han tenido que cerrar, muchas personas han visto mermadas sus ingresos en nuestro municipio como en tantos otros. Quiero también aprovechar para recordar la situación de muchas mujeres que han tenido que sufrir con su maltratador
encerradas con su maltratador durante esta pandemia y con sus hijos e hijas. También desde las instituciones trabajamos para intentar mejorar su situación en la medida de lo posible. Las instituciones debemos disponer de todos los recursos necesarios para paliar los efectos de la crisis. Queremos que nuestro pueblo se recupere pronto de este golpe y también queremos estar preparados para otra posible oleada que podría llegar después del verano. Ojalá no, pero si llegara tendríamos que estar preparados. Esta es ahora nuestra prioridad absoluta. Con estos objetivos, el Gobierno municipal trae al Pleno para su aprobación un importante paquete de medidas en este punto, que en este punto ascienden a 1.094.000 euros en las medidas que proponemos para contribuir a la recuperación de las empresas de Zarautz afectadas por la crisis del COVID-19. En primer lugar, proponemos la aprobación de las ayudas económicas destinadas a contribuir a paliar los efectos de esta crisis en los sectores directamente afectados, bien porque se han visto obligados a cerrar o bien porque han visto mermadas sus facturaciones. En esta subvención se diferencian dos líneas, como ya ha explicado antes el responsable de Hacienda, una primera partida de 840.000 euros, con posibilidad de aumentarla en un 10%, es decir, en otros 84.000 euros si fuera necesario, para que nadie se quede fuera, que tiene en cuenta el número de empleados de la empresa y la superficie. Y en la otra línea, perdón, que se me va. En la segunda línea, con una partida económica de 170.000 euros, subvencionaremos los gastos que han tenido las empresas en este periodo en el concepto de consumos de agua y de alcantarillado, para poder completar las subvenciones que van a recibir por otros conceptos de otras instituciones, como la tasa de recogida de residuos, que se va a subvencionar desde la Mancomunidad de Urola Costa, y otras. En total, como ya se ha dicho, solo con la aprobación de estas subvenciones, el Ayuntamiento de Zarautz va a aportar 1.094.000 euros del presupuesto municipal para la recuperación de las empresas de Zarautz afectadas por esta crisis y con ello a los y las zarauztarras. También el responsable de Hacienda y a la vez de Servicios Sociales ha recordado cómo se han incrementado las partidas destinadas a las ayudas sociales y también, como se ha dicho, en este punto hemos llegado a un acuerdo, el Gobierno municipal del Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista con el Grupo Municipal de H. Bildu. Sin duda, la colaboración entre fuerzas políticas siempre es positiva, siempre va a aportar mejores resultados. Las aportaciones que hemos hecho todos los grupos políticos que llegamos a este acuerdo y que votamos a favor en este punto están recogidas en esta propuesta y, sin duda, esto redunda siempre en algo mejor para la ciudadanía. Respondiendo a la portavoz de Podemos, que acaba de intervenir, debo decir, en nombre del Grupo Municipal Socialista, que algunas de sus propuestas nos parecen interesantes, como la propuesta de crear ayudas para menores o para material informático, pero como ya se ha dicho, desde servicios, bueno, no sé si lo hemos contado todavía, pero desde servicios sociales es algo que llevamos hablando ya todo este tiempo. Estas ayudas van a estar cubiertas, bien a través de las AES o a través de ayudas directas. También nos parecía interesante la propuesta de subvencionar el transporte público, siempre que sea el transporte público, para favorecer que la ciudadanía pueda venir a realizar sus compras a Zarautz y la propia de Zarautz. En este punto, desde el Partido Socialista hicimos una propuesta también de poder introducir alguna aportación en algún sentido de subvencionar o de crear bonos, pero bueno, pues no lo aceptó la proponente. De todas formas, es algo que se puede estudiar en adelante porque el trabajo continúa, no se limita a estos puntos que aprobamos hoy. El responsable de Desarrollo Económico y de Comercio está realizando también un plan de reactivación económica en el que tendremos ocasión de participar y creemos que ahí hay ocasión de recoger otras muchas propuestas. La portavoz de Podemos también ha dicho que una de las propuestas que hacía era la de eliminar la OTA este verano. En este punto debo manifestar nuestra disconformidad
porque en principio no pensamos que pueda ser interesante potenciar el transporte privado. Con esto lo que estaríamos haciendo es potenciar el transporte privado. Todo lo que sea movilidad sostenible, estamos dispuestos a apoyarlo, pero transporte privado no. Otras medidas como las del alquiler que propone se están llevando a cabo desde el Gobierno vasco, porque pensamos que no es necesario. En cuanto a los desahucios, también el decreto de alarma ya establecía la prohibición de realizar desahucios y quiero recordar que el Ayuntamiento de Zarauz tiene también un protocolo antidesahucios, con lo cual no creemos que esto sea necesario ahora mismo. Y lo de la renta de 500 euros que proponían, pues también hay que recordar que desde el Gobierno español se va a poner en marcha este viernes, si no me equivoco, la renta básica universal, que va a complementar a la RGI de la que ya disponemos en Euskadi, con lo cual nos parecía que este esfuerzo económico de reincorporar estos 500 euros no correspondería al Ayuntamiento de Zarauz. También las ayudas a pagos de tasas diversas, tanto de residuos como de agua y tal, también se van a ayudar, se van a dar ayudas desde distintas instituciones y también desde el propio ayuntamiento. Y respecto a también había propuesto Ollane, la portavoz de CUO de Podemos, Merceak, ayudas destinadas a la protección del medio ambiente y frenar el cambio climático. Estoy totalmente de acuerdo, como no podría ser de otra forma, porque de esta crisis debemos salir respetando el medio ambiente y debemos salir favoreciendo, intentando frenar de alguna manera la otra crisis muy grave, que es la climática. Voy a pedir, ya lo ha dicho muy claro, pero quiero insistir otra vez en pedirle a Podemos EQ Verdeak, a su portavoz en Zarauz, que apoye esta propuesta de subvenciones, porque consideramos que lo fundamental es sumar, lo fundamental es sumar esfuerzos y no restar. Creemos que este es el momento de estar todos a una y le animo a que vote a favor de esta propuesta. Eskerrik asko, Gloria. EH Bildutik, Itziar Murua, Arratsaldeon, zure da hitza. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, COVID-19ak sortu duen egoerak erronka baten aurrean jarri gaitu, danok ari gea gauza berdina esaten. Alarma egoerak inpakto sozial eta ekonomiko izugarri bat izan du eta beti hala bada, momentu honetan inoiz baino gehiago, herritarrengandik hurbileon berdeu, pertsonak erdigunean jarritako politikak egin eta zesanik ez gu udalok, ez? Alarma egoera indarrian jarri zanetikan, udal gobernuak krisimai bat eratu zuen, krisimai horretan udal gobernuko kideak eta teknikari batzuk izan zinaten, o izaten aizate duen dikan, pentsatzet. Baina guk ez dugu eduki bertan eoteko aukera ikan, baina bai eduki ditugu bozeramaile bilera batzuk, Oianek oso esan duen bezala informatzeko erabili dituzuenak, bozeramaile bilera horietan, oinarri-oinarrian, krisi mailan hartzen dituzten erabakiak zeintzuk izatezian eta horien ondorioa nola zoazten gutxi gora bera esate zen eguten, eta, naiz eta funtzioa hori zan, gu gure proposamenak egiteko ere erabili deu, proposamen desente egin ditugu, eta hau esatez batez ere, Oianek egin ditugun proposamenakin, guk ere batzukin, bat egiten deulako, eta de hecho batzuk ja aurretikan esan da ditugu, ez? Bilabete daramagu bozeramaile bilera hauek eukitzen, eta arlo askotako proposamenak egin ditugu, eske COVID-19aren ondorioak arlo askotan eragiten nahi dalako baitaren noski, ez? Egin ditugu proposamenak gizarte zerbitzuen arloan, egin ditugu zaintza ikuspegitik herrian egin zitezkeen proposamenak, hezkuntza aldetik nola lagundu genezaken, kultura arloan ere egin ditugu proposamenak, eta nola ez ekonomia arloan baitare, ez? Hemendik aprobetxatu nahi dut, leheno esataren duen bezala, oraindikan ere guzti horietan elkarlanean aritzeko, hemendik aurrea ere prest gaudela. Ekonomia arloa da momentu honetan dakauna mahai gainean, gaur eztabaidatzea gatozena hori da zehazki,
Eta zehazki hau izan da, gaur esan dezuen, jarduera ekonomikoei laguntzak emateko oinarri espezifikoak onartzia da gure helburua, ezta? Eta horretik, gu pixka bat honetan zentratu gea, beste aurretik esan dituten proposamen horiek alde batera utzita. Eta, Zarauzko ekonomiaren oso parte garrantzitsua diala gure dendak eta dendariak, gure tabernak, ostalariak, zerbitzuak eta enpresa txikia hori esan beharrik ere ez dago, eta hori ikusita, hasieratik esan genuen guk, haue guztiak diru laguntza beharko zituztela, ikus dezalako nola zegoen, itxi behar izan zutela segituan, ez da. Guk martxoaren 17an izan zen bozeramaile bilera horietako bat, alarma egoeran deialdia eta handikan egun batzuta, eta martxoaren 18an publiko egin genituen eskaera horiek, eta eskaera horietako bat hain zuzen zen, hori, krisi honek, familia, merkataritza establezimentu txiki eta ostalariei zor diezaieken galera ekonomikoi aurre egiteko diru laguntzak abian jartzea eskatze genuen. Bestalde, ekonomia garapenaren eskumena Urola Kostako mankomunitateari pasata dagoenez gure eskualdean, baita ere ikuste gendun eta ikuste dugu indikan ere, diru laguntza hauek logikoa litzatekela mankomunitatetik ematia, eta lanketa bat egin dugu eta egiten nahi gaua indikan ere mankomunitatean gai honen inguruan, baina garbi ikuste duna da diru laguntza horiek eman beharra dagoela batetik ez bada bestetik, ez? Zuek udal gobernuak orain arte ez batian da ez bestean etzen duten aurre ikusten edo etzen duten ikusten beharrezkoak zianik horiek ematia, eta aldaketa bat dago hemen, aldaketa bat guretzako oso garrantzitsua eta asko posten geana, aldaketa diru laguntzak emateko erabakia hartu duzue azkenian, eta horrekin asko postu geha esaten baizuegu. Eta beste aldaketa bat ere ikusi dugu jarreran, ez? Jarreran esatet, lehen esan detenegatikan, orain arte bozeramaile bilerak ibili izan ditugulako, gehiago informazioa jasotzeko elkarlanerako baino, eta oraingo honetan proposamen bat helarazi diguzue, proposamen horre ekarpenak egiteko eskatu, elkartu egin gea ekarpen horiek aztertzeko, eta adostasun batea iritsi gea azkenian, ez da zehazki gu nahiko genukena iritsi gana adostasuna, logikoan bezala, seguen da zuen nahi dezuena ere ez, baina elkarlanak hori ekartzeu, ez? Ikuspegi bikoitz bat eduki behar dela ikuste dugu ere bai, momentuko egoera larria hobetzen lagunduko duen neurri azkarrak hartu behar ziala eta hartu behar diala, guain bintzat pentsatze dut, eta gero zuek esan dezuen bezala leno, epe luzeragoko beste lanketa batein beharkoala dudikan ez, estrategia bat lantzen aizeate, oianek ikerrei esan dion bezala, estrategia hori dinamikoa izan beharko, bizila, zegoen dikan ez dakigu COVID-19ak zer ekarriko digun datozen hilabete horietan, eta horretarako ere, gure prestutasuna adierazte dugu elkarlanerako, eta hemendik aurrera hartuko dian erabakiak ere, azken honekin egin duen bezala elkarlanean egingo bagenitu, asko zen nahiago, ez? Eta, hobekuntza batzuk planteatu ditugu, eta horietatik guretzat garrantzitsuak zian batzuk txertatuta daude, gaur bozkatzera goazen proposamen honetan, adibidez, fakturazioaren 40% galera nahikoa izatea diru laguntzak eskatu ahal izateko, hori guretzat garrantzitsua zen, da ez kopuru handiagoa. Dekretu zitxita egon direnak ez ezik, egoerarengatik ireki ez dutenak edo galera hauek kontxe izan dituztenak ere sartzeko aukera hotia, edo Jesusek aipatu duen bezala, hasiera batian jarrita dauden 840.000 euro horietatik aratago beste partida hau handitzeko aukera aukitzia, ala 110 batian beharrezkoa ikusten bada. Eta gero diru laguntza hauetatik aparte baita ere, iritsi akordio bat izan da, bonuak, komertziotako bonuak udazkenera arte itxoin gabe udara hasieran martxan jartzea. Laburrean esan da, hori, ez dira zehazki guk jarriko genituzken diru laguntzak, guk pentsatuta genitunak hau baino diru gehiago ematezun bakoitzari, presupuestua handiago zen noski horretarako, baina iruditzen zaigu elkarlanaren ondorioz lortutako akordio honek bere balioa badakala eta hain garbi dakau diru laguntza hauek oso garrantzitsua diala eta lehenbailen
enbaten hasi behar deula, noski aurregatik iritsi gea adostasun batea. Azkarrago egin behartzela ere garbi dakau, baina, berandu bada ere ongi etorria eta guk bai eskogotu emango. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Itziar. Jesus, zure txanda. Nik pixkat, azaldu dian iritzi, proposamen eta barri, orokorrian behintzat bai gustatuko litzaidake, ez dakit erantzun edo behintzat zehaztea, ez? Alde batetikan, udal bezala oso garbi izan behar dugu zein dan instituzionen helburua, zeintzuk diran bere ardurak, eta baita ere zeintzuk diran ekonomikoki dituen aukerak. Horrelako egoera batian, ezinbestekoa da instituzioen arteko elkarlana. Eta kasu honetan, ezinbestekoa da, bai aldundiarekin elkarlana, bai jaurlaritzarekin elkarlana, eta baita ere estatuko gobernuarekin elkarlana. Elkarlan horretatikan, eta Europatik datozkigun proposamen, lege, arau, eta baita ere, zergaitik ez esan, babes ekonomikotikan, guzti horretatikan, udalak jakin behar du nun saiatu. Gazteleraz esaten da, quien mucho abarca, poco aprieta. Eta udal gobernu honen saiakera izan da, lehenengo momentutikan, eta Iker Basurko egunero egonda koordinazioan erakunde desberdinekin. Eta egonda koordinazioan erakunde desberdinekin hain justu lehen eskutik jakiteko erakunde bakoitzak nun bideratuko zituen bere esfortzu ekonomikoak eta baita ere, kasu batzuetan, lege ikuspegitikan. Eta hori, nahi baldin badugu horrelako egoera batian eragonkorrak izatea, ezinbestekoa da. Guzti hori izan dugu kontutan eta lehen esan dugu, ez gaude 100 metroko lasterketa batian, ez da 1000 metroko lasterketa batian. Hau gutxienaz erdi maratoi bada. Eta esango nuke, aukera daudela maratoia izateko. Eta dakizuen bezala, abiada azkarregian hasten dana, ez da helmugara iristen. Eta azkenean, guzti hori kontutan hartu behar dugu, bai dirulaguntza, bai bono, bai obari, zergaitik azkenean, eta esan da berandu, baina kontutan hartu behar dugu, aldundiak ateratako 3/2020 eta 4/2020 dekretuak aurreko ostegunekoak izan zirela. Eta han azaltzen diren tresnak ez erabiltzea izango zen pekatu. Izango zen pekatu. Eta honetan ere oso garrantzitsua da jakitea
zer eta noiz. Eta orain daude negozioak gehienak irekita. Eta martxan hasita daude. Eta dakigu, gainetik bada behintzat, zein izan dan itxita egon dian epiak, zergaitikan oindala 3-4 aste inorketzekien ze fasetan egongo ginean, Orduan, oso garrantzitsua da kasu hauetan esandakoak, koordinazioa. Zai egoten jakitea batzuetan, eta neurri, aldala behintzat, neurri egokiak eta adostuak lortzia. Hor, hainbat gai proposatu dira Podemoseko berdearen aldetikan gizarte zerbitzuekin zerresan zuzena edo dituztenak. Eta hain justu, alkate dekretuz, atzo edo erain egun, atzo uste dut, data, 200.000 euro bideratu dira gizarte zerbitzuak, oinarrizko gizarte zerbitzuak indartzeko. Eta esan, 100 zentrua itxi zen momentuan, 100 zentruko erabiltzaile guztiei eskaini zitzaiela etxe laguntza. Eta etxeko egoera eta zaintzailearen egoeran arabera, erabiltzaile horiek askok erabaki zuten ongietorria etxe laguntza hori. Ta hori buruz, aprobetxatu esateko Zarautzen ekainaren lehenengoan tao indarrean sartuko dela. Oso garbi daukagu, mugikortasunaren ikuspegitikan eta merkataritzaren ikuspegitikan rotazioa egotea eta guzti hori funtseskoa dela. Eta beraz, hori esan. Industriari buruz, udal gobernu hau aurreko agintaldian osatu genunetikan, aspaldiko partez, industrialde berri bat sortzen ari da Zarautzen. Eta udal gobernu honen esfortzuari esker, industriak espazioa izango du berriro Zarautzen. Ezinezkoa da industria bultzatzea, sektori horiek indartzea herrian, ez baldin badira baliabideak ipintzen. Eta oinarrizko baliabidea zerbait baldin bada da lurzoru industriala. Eta horretan, lehenengo momentutik, apustu serioa egin du udal gobernu honek. Eta begira, hor daude emaitzak. Eta epe motxian, dena ondo bidean, industrialde berri horretan, industria berria, lanpostu berriak izango ditugu Zarautzen. Eta hori da, industriaren alde ere apustu egitea. Eta horrek, kokatzen du Zarautz, krisi egoera honetan ere, posizio paregabean. Eta ez hori bakarrik. Baizik eta dakizuen bezala aurrekontu hauetan, agintaldi honetarako plan estrategiko bat bultzatzeko helburua dugu. Eta zertarako plan estrategiko hori, injustu, erabakitzeko zer nolako etorkizuneko Zarautz nahi dugun. Ongizate ikuspegitik, ingurumen ikuspegitik, jasangarritasun ikuspegitik, etxebizitza ikuspegitik, kultura, ongizate, kirola, zer nolako Zarautz izango dugu hemendikan 10, 15, 20 urtera. Eta hori, gure zenean dijoa. Bestalde, azaldu baita ere motxian
lehenengo momentutik azaldu genizuen udaltalde guztiai COVID-19 krisian gure helburu nagusiena zala denok ondo informatuta izatia eta erabaki estrategikoak hartzeko unea iristen zenean denon parte hartzea sustatuko genuela. Lehen esan dugu. Lehenengo neurri hartu genuena eta adostasun osoz egutegi fiskala aldatzea izan zen. Gaur dakarzkigun neurri hauek ere adostasun zabalarekin datoz. Beraz, hor daukagu adibide bat, unea iristen danean, nun eskuartean udal gobernu honek dauzkan tresnak, erabaki beharrak denokin eta denon artean erabakitzeko helburua daukala. Beraz, berriro ere, eskertu denoi zuen jokabideatikan eta zuen joera gaitik, eta bai bukatu nahi nuke zerbait esaten. Eta da injustu guk udal bezala egin dezakegu esfortzu garrantzitsu bat, ipini ditzakegu diru laguntzak, ipini ditzakegu bonoak, baina hemen zerbait baldin bada ezinbestekoa da, herritar guztion eta herritar bakoitzaren konpromisoa. Gaur inoiz baino gehiago, zarautzek behar du zarauztar bakoitzaren konpromisoa. Osasunarekin eta herri ekonomiarekin. Gaur da, momentua, denok konpromiso hartzeko baita ere, balkoietan genuen espiritu hori, kalera eraman eta zarautzen erosteko eta zarautzen kontsumitzeko. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txanda zabalduko dugu, hitza eskatu ala. Gloria, zure da hitza. Bueno, pues quiero recordar antes una cosa que he olvidado antes. Queríamos desde el Grupo Municipal Socialista expresar nuestra satisfacción porque nuestra propuesta de crear una ayuda, una subvención para los comercios o empresas obligadas a tomar medidas preventivas para adaptar sus negocios a esta situación de crisis para evitar en la medida de lo posible los contagios, va a llegar a las empresas de la mano de la Mancomunidad de Urola Kosta. Somos conscientes de que muchas empresas van a tener que realizar una importante inversión absolutamente extraordinaria y que esta ayuda les va a venir muy bien. Y con esto aprovecho también para contradecir a la portavoz de H. Bildu, porque el Partido Socialista desde el principio ha visto totalmente necesario crear una línea de subvenciones para ayudar a los y las zarautarras y así lo hemos planteado. Quiero recalcar que se va a destinar una cantidad muy importante del presupuesto del Ayuntamiento de Zarautz a estas ayudas. En total, como ya hemos dicho, aprobamos hoy 1.100.000 euros de ayudas, lo que se incrementa también con las ayudas que ya estaban dispuestas en el Departamento de Servicios Sociales a través del responsable de Servicios Sociales, lo cual extendería a unos 1.300.000 euros, que eso también son subvenciones y que también las ha incrementado este Gobierno. Pero no olvidemos que a esto hay que sumarle otras cantidades importantes que van a participarse en forma de bonos o de otras campañas de promoción del comercio y de las empresas de Zarautz. Por lo tanto, creo que sin atreverme a dar una cifra final, vamos a ser uno de los ayuntamientos que más se está invirtiendo en subvenciones y en ayudas a la ciudadanía para superar esta crisis del COVID-19. Desde el Partido Socialista queremos también recalcar
que se han puesto en marcha otras muy diversas ayudas desde muy diferentes instituciones a las que van a tener acceso también los y las zarauztarras. El Ayuntamiento de Zarauz no tiene que resolver él solo la crisis que se ha generado a consecuencia del COVID-19. Tenemos unos presupuestos que tenemos que gestionar y creemos que el Ayuntamiento está haciendo un esfuerzo muy considerable. Insisto, creo que somos uno de los ayuntamientos que más recursos económicos está destinando a esta crisis. Y, por último, quiero recalcar, dentro de todas esas ayudas que diferentes instituciones están aportando, las ayudas de una de las más importantes, los ERTES, que ha puesto en marcha el Gobierno de Pedro Sánchez y que ha contribuido a paliar en una gran medida la gravedad de la situación originada por esta pandemia, que ha obligado incluso a muchas empresas a cerrar y a no tener ningún tipo de ingresos. Gracias a estas ayudas han podido ver su situación pues bastante mejorada. Eskerrik asko, Gloria. EH Bildutik, bigarren txanda, Itziar, zure da hitza. Nahi, eskerrik asko. Bueno, lehendabizi Gloria barkamen askatzitxute gila zuek hasieratik esan zenuten diru-laguntza alde zeundetela. Ez dakit hitz egitekoan igual udal gobernua esan dut, EAJaren parte, udal gobernuko EAJaren partia izan da, beraz, arrazoi da kasu hor. Pero esan dezu, uno de los ayuntamientos que más dinero ha invertido para hacer frente al COVID, hori ez dakit nik ikusi ditut beste udaletxe askotan ere, ez esaten gutxiago edo gehiago, baina egia da beste udaletxe asko iriala esfortzu handiak egiten, bai ekonomikoak eta bai bestera batekoak, badanok gaubelako kezkatuta egoera honekin, eta ez dakit esan daiteken gure udala dela gehiena egiten duena, hori dudan jartzen. Eta, Jesus, koordinazioaren gaiarekin guztiz adoz, koordinatu inberda beste instituzioekin, beste erakundekin elkarlanarekin ere guztiz adoz, hori komentatu duzu, eta hori guk ere beti esan izan den gauza bada. Herrian kontsumitzarekin, garrantziakin horrekin ere adoz, baina, bueno, abiada azkarregian hasten dena ez dela helmugara heltzen, batzutan bai, baina beste batzutan ez, zain egoten jakinin behar da, batzutan bai, baina beste batzutan ez, eta norbait larri dagoenean, azkarra izateak ere bere garrantzia badutan, nik uste oraingo honetan bazala kasua, ze jendia oso larri zeola dena den, bueno, etorri da momentua eta horrek ere lagunduko dio, naiz eta berandu izan, ez? Eta gero azkenekoa esan dezu, erabaki estrategikoak hartzean denon elkarlana sustatuko zela esan zen dutela, eta adibide bezala jarraizu tatzan jetxiera elkarlanean egin zala, bueno, zuek informatu dintzen duten, eta gu ados egon ginen, beraz, bai, hori elkarlana balin bada ondo. Kontua da, erabaki estrategiko horiek zeintzuk dian zuek erabakitzen dezuela, eta hala izan dela denbora guztionetan, da guk egin ditugun proposamenak, erantzunik gabe gelditu diela asko eta asko guretzako oso garrantzitsuak zianak. Hori rekalkatu nahi nun, ez? Erabaki estrategikoak zeintzuk dian alde bakarretik erabakitzen bada, baina ez da hain elkarrena izan denbora guztian. Lehen esan dut, jarrera aldaketa bat ikusi deula momentu honetan, eta, bueno, espero dut eta desio deu danok, hemendik aurrea, jarrera holako izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Itziar, Jesus, izteko, bigarren txanda. Bueno, azkenean eta bukatzeko. Positiboan bukatu nahi dugu. Azkenean, lehen komentatu dugu, diruz laguntzeko era asko daude, eta diru laguntzak zerbait baldin badute oinarri, herritarrek justu bezala ulertu behar dituzte. Eta pakete guzti honetan, eta gero ikusiko dugun bezala, hainbat tasari 100% obaria ezartzen diogu. Eta horrek sortzen zuen, merkataritza, ostalaritza, zerbitzu sektore horietan desoreka bat.
Eta desoreka hori gertatu ez ahal izateko, oreka hori lortu ahal izateko, onartzen ditugu dirulaguntza hauek. Nahi dugulako, eta badakigu zaila dela, dirulaguntza justuak izatea. Eta ahal baldin bada, ahaldan eta herritar gehienei iristea. Aldan eta autonomo, dendari eta ostalariei iristea. Denon dirua da, eta ez dugu inor atzean utzi nahi. Bakizue, beti esan dugula, guk zarauztar guztientzat gobernatu nahi dugula, eta dirulaguntzak ere definitzeko garaian oso garrantzitsua da saiakera hori egitea. Eta gaur orokorrean udal batza honetan onartzen ditugun neurri guztiak globalki kontutan hartuta sektore askotara eta modu orekatu batean iritsiko gara diru laguntzekin. Hobeto esan da, udalaren laguntzekin orokorrian. Bukatzeko, eskerrik asko, berriro ere, denon aldetikan izan dezuen joeraitikan da guzti hori, eta jarraitu dezagula modu berean. Eskerrik asko, Jesus. Eskerrik asko. Nik bozkatu aurretikan azpimarratu eta eskertu nahiko nuke. Eztabaidan aipatu da, baina dirulaguntza lerro hauek aurrera ateratzeko sustapen ekonomikorako zinegotziak izan duen konpromisoa, lana eta egindako bilera guztiak eta denbora guztia bereziki eskertu nahi dut, Iker Basurkok egindako lana gero denok adostu eta aurrera ateratzeko moduko plangintza oso potentea dela azpimarratu nahi dut. Ez bakarrik orain egitera goazena, baizik eta etorkizun ertainean planteatuta dagona. Eta hori azpimarratu nahi dut. Ez dela orain berehala egiteko gauza bat, baizik eta ondo pentsatutako lanketa bat dela, eta pozten naizela EH Bilduren babesa jaso izana plangintza honek, zuen ekarpenak ere ongi etorriak izan dira, eta onartuak hainbat, baina plangintza horren jarraipena azpimarratu eta goraipatu nahi dut. Ez da gaurko gauza bat, baizik eta gaur, bihar, datozen hilabetetan, aurten eta datorren urtean beharrezko jarraipena izango duena dela. Eta hori esan da, 10. puntua bozkatzera goaz. COVID-19 aurre egiteko hartutako neurriek kaltetutako jarduera ekonomikoei dirulaguntzak emateko oinarri espezifikoen aldeko bozkak. 20. Abstentzioak 1. Onartu egiten da. 11. puntuari helduko diogu ondoren. 6. ordenantza fiskalaren aldaketa COVID-19 dela medio. Hasierako onespena. Ines, mesedez. Bai, akordio proposamena. 6. ordenantza fiskala udaljabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituena aldatzeko proposamena prestatu du Zarauzko udalak. Horren bestez, aipatutako batzordeak hala proposatuta udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea ordenantza fiskal honen eranskinaren aldaketari. 6. ordenantza fiskala. Udaljabari publikoaren erabilera pribatibo edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituena. B. Erabilera publikoko udal lurzoruak mahai, aulki, beladore eta antzeko beste elementu batzuekin okupatzea irabazi asmoa dagoenean. Gehitu paragrafo hau. COVID-19ak sortutako krisi soziosanitarioa dela medio, 2020ko lehenengo denboraldiari apirila urria dagokion tasaren zenbatekoaren gaineko 100% aparteko obaria aplikatuko da. 2.
Espedientea jendaurrean jartzea, 30 egun balioduneko epean, interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Uztailaren 5-eko 11/1989 foru arauak, Gipuzkoako toki ogasunak arautzen dituenak 16. artikuluan ezartzen duenaren arabera. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragarki taulan, zein web horrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean, zein probintzian gehien zabaltzen diren egunkarietako batean argitaratuko den iragarkiaren bidez. 3. Erreklamazio edo iradokizunik aurkeztu ezean, ordenantza fiskalen aldaketa behin betiko onartutzat joko da berariazko erabakirik hartu behar izan gabe. Dena den, indarrean sartzeko Gipuzkoako aldizkari ofizialean testu osoa argitaratu beharko da. Eskerrik asko, Ines. Txanda zabalduko dugu. Gloria, zure da hitza. Bueno, pues en realidad es una continuación de lo que hemos hablado antes, pero en este punto pues aprobamos este cambio de ordenanza para aportar otra ayuda al sector de hostelería, que es, ya lo hemos comentado antes, una ayuda para bonificación del impuesto de terrazas y veladores entre los meses de abril y de octubre, durante 6 meses. Supone una aportación del presupuesto de unos 120.000 euros, cantidad que va a repercutir directamente en los propietarios de bares y de hostelería y de negocios de hostelería. Es lógico que no tengan que pagar este impuesto durante los meses que han estado cerrados, pero mediante este cambio de ordenanza se les exime también del pago de otros 3 meses más, con lo que supone, de hecho, este cambio también en la ordenanza, otra subvención económica de facto para estas empresas. Con lo cual, lo que hemos dicho antes, pues esto sumados a las cantidades anteriores, estaríamos hablando de una cantidad importante de subvenciones para las empresas de Zarauz para hacer frente a esta crisis del COVID-19. Eskerrik asko, Gloria, EH Bildutik. Bai, Bai. aurreko puntuan erabili deun argudiategi berdina erabiliko genuke, beraz ez geha errepikatuko, bakarrikan ez dakit garbi gelditu dan, Gloriak esan dian otra subvención ekonomika, bai hala da beste laguntza bata, baina esan beharra dago baita ere, hau erabiltzen dutenak, diru laguntza erabiltzen dutenak, ez dutela beste diru laguntza hartzeko aukeraik izango bat, edo beste beraiak aukeratu beharko duela zein dan hobetoen datorkiena. Bakarriko hori argitzea eta bestela alde egingo dugu aurreko puntuan esandako gauza guztiegatik. Eskerrik asko Itziar, Jesus, zure txanda. Bueno, lehen azaldutako oreka hori bilatu nahian, aurreko puntuan, hainbat ekonomi jarduerarentzat diru laguntza batzuek bultzatu ditugu, eta orain da unea azaltzeko, azken aldundiak hartu berri dituen erabaki batzuen ondorioz, besteak beste, albideratzen duela ordenantza fiskaletan ehuneko hobari hori ez hartzea. Orduan, ehuneko 100 hobari hori esker, udagaraiko tasa ostalariek ez dute ordainduko zarautzen. Beladore, terraza eta antzerakoetan. Eta hain justu hau orekatzeko, aurrez erabakitun diru laguntzetan, hemendikan jasotzen duten udaleko laguntza kontutan izango da beste diru laguntza emateko garaian. Honela, beladore edo terrazarik ez duten ostalariak edo merkatariak, nolabait, utzi horrela esaten, lehentasuna izango dute beste diru laguntza horiek lortzeko. Ekitate hori lortu nahian. Noski, beste tasa guztiak bezala, hobeto esan da,
Itxita egon diren bitartean, tasa horiek ere ez dira kobratuko. Ez bakarrik beladorenak, baizik eta udalak dauzkan beste tasa guztiak zerbitzuei buruzkoak eta zerbitzu horiek ez dianak eman. Beraz, Gloriak azaldu duen bezala, hau da 120.000 euroko diru laguntza bat bideratuta sektore honetara. Eta baita ere aurreratu, badagoela beste ordainketa bat, kanon bat, urtero beste enpresa batzuek egiten dutena zarautzen, eta dia herriko surf eskolak, eta hoiek ere, 2020 urtean ez dute kanona ordaindu beharko. Beraz, ikusten dezuen bezala, gaurko udalbatza honetan onartzen ari garan laguntzak, ahaldan eta zabalenak izaten ari dinera. Era lortzen dugun, iristea Zarauzko bazter guztietara. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera, bestela bozkatzera goaz. Bozkatu egingo dugu 11. puntua. 6. ordenantza fiskalaren aldaketa COVID-19 dela medio, hasierako onespenaren aldeko bozkak. Abstentzioak, bat. Onartu egiten da. Honen bestez, 12. puntura iristen gera, lanpostuen balorazioa berrikustea. Inez, mesedez? Luxe samar da. Akordio zirriborroa irakurriko dut. 2015ko abenduaren 30ean egindako osoko bilkuran, Zarauzko udalbatzarrak Zarauzko udaleko langile publikoentzako ordainsarien araudia onartu zuen. 9. artikuluko 3. atalean ezartzen denez, urteko lehen hiruhilekoan balorazioko batzorde teknikoak aurreko azaroko lehen 15aldian jasotako berrikuspen eskaerak aztertuko ditu. Pasaden 2019 urteko lehen hiruhilekoan ordea, balorazioko batzorde teknikoa etzen bildu, eta beraz, giza baliabideetako departamentuak oraindik erantzuteko dauzka honako lanpostuen fitxak aldatzeko eta ondorengo balorazioa berrikusteko eskaerak. 2018 urtean, Kulturako administraria, 2018ko apirilaren 12an, Liburutegiko arduraduna, 2018ko ekainaren 1ean, IKT-etako teknikari laguntzailea, 2018ko abuztuaren 29an. Kirol instalazioen mantentzen lanetako arduraduna eta kirol instalazioen mantentzen lanetako 2. mailako ofizialak 2018ko azaroaren 22an. Koordinaziorako gizarte langilea 2018ko abenduaren 27an. 2019 urtea. Ingurumeneko teknikaria 2019ko otsailaren 4an eta 2019ko martxoaren 5ean. Herritarren arreta zerbitzuko agente informatzaileak eta informazioa kudeatzeko teknikari laguntzailea 2019ko martxoaren 7an. Kultur dinamizatzailea 2019ko martxoaren 21ean. Dedikazioaren ehunekoa berrikustea. IKT-etako teknikari laguntzailea 2019ko urriaren 22an. Kultura departamentuko lanpostuak 2019ko azaroaren 27an. Lanaldiaren tipologia berrikustea. Euskara arduraduna eta hizkuntza normalizatzailea. Era berean, ordainsariaren araudiaren 10. artikuluaren arabera, ofiziozko berrikuspena, zergabiltzailearen eta herritarren segurtasuneko ofizial arduradunaren lanpostuak ere baloratu egingo dira. 2019ko lanpostuen zerrendan onartu eta balorazioaren zain geratu baitziren. Horiez gain, beste lanpostu hauen balorazioa ere berrikusi egingo da. Alkatetzaren dekretu bidez, horien deskribapen fitxak aldatu egin direlako. Jakinarazlea, 2020ko otsailaren 10ko 114 dekretua, Euskara arduraduna eta hizkuntza normalizatzailea, 2020ko otsailaren 10ko 118 dekretua,
Koordinaziorako gizarte langilea, 2020ko otsailaren 10-eko 119 dekretua, informazio eta komunikazio teknologietako teknikari laguntzaile arduraduna, aurtengo otsailaren 10-eko 117 dekretua, erregistroko administraria eta zerbitzu juridikoetako administraria, ondarea, ondare erantzukizuna eta zigortzeko ahalmena, aurtengo otsailaren 10-eko 115 dekretua. Herritarren arreta zerbitzuko agenteak, informatzaileak eta informazioa kudeatzeko teknikari laguntzailea, aurtengo otsailaren 10-eko 116 dekretua. Kiroletako administrariak, aurtengo martxoaren 10-eko 253 dekretua, lanpostuen arteko polibalentzia eta funtzioen eta zereginen bateratzea. Ingurumeneko teknikaria, aurtengo martxoaren 10-eko 255 dekretua. Udalbatzarrak, aurtengo otsailaren 21-ean egindako osoko bilkuran, 2020ko lanpostuen zerrenda onartu zuenez, giza baliabideetako departamentuak ikusita lanpostu berriak sortu direla eta beste batzuen funtzioak aldatu, honako lanpostu hauek aurkeztu ditu balorazioa egiteko. Gizarte zerbitzuetako administrariak, lanpostuen arteko polibalentzia eta funtzioen eta zereginen bateratzea. Herrilaneko teknikaria, lanpostu sortu berria. Dinamizatzailea soziokulturala, lanpostu sortu berria. Zerbitzu juridikoetako AOT, modernizazioa eta kalitatea, administrazio elektronikoa, lanpostu sortu berria. Lorezaintzako teknikaria, lanpostuaren tipologia, funtzioak eta zereginak aldatzea. Zerbitzuetako teknikaria, funtzio batzuk kentzea, lorezaintzako teknikariak beteko dituelako. Mantentze lanetako teknikari laguntzaileak, lanpostu sortu berriak udaltzengoko departamentuari atxikitakoak. Idazkari nagusia, idazkaritzan sartzea herritarren arreta zerbitzuko langileak eta administrazio orokorreko teknikari lanpostu sortu berria. Lanpostuen balorazioa egin zuen enpresa berari eskatu zaio goian jasotako lanpostuak analizatzea eta aztertzea. CGP kudeaketa publikoko aholkulariak. Erreklamazioak eta aldaketak aztertu dira otsailaren 18an eta 26an eta martxoaren 11an egindako bileretan. Hortaz, espedientean jasotako dokumentazioa ikusita balorazioko batzorde teknikoak hala proposatuta eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, gizarte zerbitzuetako 5 administrarien eta udalkiroldegiko 2 administrarien lanpostuen fitxen aldaketa onartzea. Helburua izanik lanpostu guztiak polibalenteak izatea. Horretarako lanpostuen funtzioak eta zereginak bateratu egingo dira eta ordainsariak udalitzeko 13. mailan finkatuko dira. Bigarrena, udalbatzaren 2020ko urtarrilaren 21eko akordioaren bidez, 2020ko lanpostuen zerrendan onartutako lanpostu sortu berriak eta 2019ko lanpostuen zerrendan baloratu gabe gelditu zirenak baloratzea. Hauek izango dira horien ordainsari mailak eta ondorio datak. Bitarteko izaeraz beteta dauden eta ordainsarian igoera izango duten lanpostuentzat. Zergabiltzailea udalitz maila 17, destino osagarria 21. Herritarren segurtasuneko ofizial arduraduna, udalitz maila 25, destino osagarria 22. Herrilaneko teknikaria, udalitz maila 18, destino osagarria 21. Dinamizatzaile soziokulturala, udalitz maila 16, destino osagarria 20. Ondorio data 2020ko martxoaren 16a. Zerbitzu juridikoetako administrazio orokorreko teknikaria, modernizazioa eta kalitatea administrazio elektronikoa, udalitz maila 21, destino osagarria 23. Lorezaintzako teknikaria, udalitz maila 17, destino osagarria 21. Eta mantentzen lanetako teknikari laguntzaileak, udalitz maila 12, destino osagarria 18. Hirugarrena, ondorengo lanpostuei honako ordainsari maila hauek jartzea. Lanpostuen funtzioen deskribapen fitxak aldatu zaizkielako, ofizioz edo aldeak hala eskatuta. Eta 2020ko lanpostuen zerrendan funtsezko aldaketaren bat izan dutelako.
Kulturako administraria udalitz maila 14, destino osagarria 20. Ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. IKT-etako teknikari laguntzailea, udalitz maila 18, destino osagarria 20. Ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Koordinaziorako gizarte langilea, udalitz maila 18, destino osagarria 21, ondorio data 2020ko urtarrilaren 1. Ingurumeneko teknikaria, udalitz maila 18, destino osagarria 21, ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Hizkuntza normalizatzailea, udalitz maila 15, destino osagarria 20, ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Jakinarazlea, udalitz maila 10, destino osagarria 17, ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Herritarren arretarako agenteak informatzaileak, udalitz maila 14, destino osagarria 19, ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Eta informazioa kudeatzeko teknikari laguntzailea, udalitz maila 14, destino osagarria 19, ondorio data 2019ko urtarrilaren 1. Laugarrena, idazkari nagusiaren lanpostuaren ordainketa maila aldatzea 2020ko lanpostuen zerrendan egindako aldaketaren ondorioz eta idazkaritzako departamentuan sartu direlako herritarren arreta zerbitzuko langileak eta administrazio orokorreko teknikari postu sortu berria. Udalitz maila 30, destino osagarria 30 eta ondorio data 2020ko urtarrilaren 1. Bosgarrena, ondorengo lanpostuek ordainsari maila berarekin jarraitzea. Funtzioen deskribapen fitxak aldatu bazaizkie ere. Euskarako arduraduna, zerbitzuetako teknikaria, erregistroko administraria eta zerbitzu juridikoetako administraria, ondarea, ondare erantzukizuna eta zigortzeko ahalmena. 6. Liburutegiko arduradunak, mantentze lanetako arduradunak eta kirol instalazioen mantentze lanetako 2. mailako ofizialak aurkeztutako erreklamazioak ezeztea. Pentsatzen delako ez dagoela arrazoirik lanpostu horien balorazioak aldatzeko. 7. Erabaki gabe uztea, kultura departamentuko lanpostuek elkarrekin aurkeztutako eskaera, lanaldiaren tipologiari buruzkoa, eta kultura dinamizatzaileak aurkeztutako eskaera, bere lanpostuari jarritako dedikazio portzentajeari buruzkoa. Bietan, beharrezkoa delako antolaketa sakonago aztertzea. 8. Aldaketa horiek guztiak indarrean dagoen lanpostuen zerrendan jasotzea. Eskerrik asko bereziki, Ines. Txanda zabalduko dugu, honen inguruan. Bai. EH Bildutik, norbaitek. Eiderrek dugu, eskualtxata. Eider, kaixo Eider, arratsaldeon zure da hitza. Arratsaldeon danai. Eskarrik asko Ines, luze junda hau, Bueno, akordio zirriborrua hastea 2015ko abenduan 30 aipatuz. Orduan, abenduan 30 horta ailatu bitarteko lanak dexente ondo ezautu nitulako. Gaur ailatu beha 2020ko maiatzea, nola baite, 2018ko eskaerakin, 2019ko eskaerekin, 2019ko lanpostuen zerrendako postuakin, eta oin 2000 bete onartu genduen lanpostuen zerrendako, 2020ko lanpostuen zerrendako aldaketakin, ezta? Administrazio eta funtzio publiko justo eta sendo baten alde inez, bai noski, bakiulako horratzian zen lan handia daun, bai balorazioa beha iteakoan, eta bai udal baten dakan lana aurrea ateatzekuan ere, dudik eta zuela izan, hor bidelagun izango gehala. Aldeko bozka emango deu, bina barduratxo txikikin bakarrikan. Ez dadila gertatu, 2019an gertatu zana, aurrenengo 3 hilabetekuan, balorazio batzordia mai teknikoa ez elkartzia, eta orduan,
eskaera, berrikuspen eskaera horiek erantzunik gabe gelditzia, eta nolabait laguntza eskaini zerbait 7. puntuan kultura departamentuak inditun eskaera horiei nolabait erantzunik ez zaie ematen, antolaketa edo nola jartzen? Bai, antolaketa sakonago bat berdulako. Orduan, hor ere bidelagun izango dituzu nahi baldin bazue behintzat, baiezko bozka emango deun noski. Eta gaur uste jende dexente, udal langileko jende dexente, pertsona asko zoriontsuago pixkat ingo iteula. Berriro, funtzio publiko sendo eta justo baten alde, eta puntu honekin bezalaxe urrungo puntuan esateanian, ordainsarian urteroko igoera hortan ere, guria baietza izango dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Eider. Jesus, zure da hitza. Bueno, egia da, luze joan dela eta merezi du oso puntu garrantzitsua delako hau udal antolakuntzaren baitan. Garrantzitsua da, besteak beste, gaur aurkezten dugun proposamen hau, mahai paritario batean erabakitako zerbait delako, eta mahai paritario horretatik aho batez datorrelako. Lana garrantzitsua izan da, eta bere momentuan, eta han bertan ere, eta batzordean komentatu genizuen bezala, askotan gertatzen da, departamentu bateko buruak aldatzen baldin badira, eta guzti hori ez da erresa izaten, eta gutxiago giza baliabideetako burua baldin bada, batek utzi bitartean besteak hartu, eta tarte bitartean sortzen diran, hainbat lan eta egin beharrekin, egia da urtebete horretan paso egin genuela, baita ere azaldu, mahai paritario horretan, azkenean, hor erabakiak ere justuak hartu direla, hain justu lehen aldiz retroaktibidade bat ere kontutan hartu delako, eta guzti hori azkenean, enpresetan esaten da bezala udaletan ere bai, zerbait oinarrizkoa eta funtseskoa baldin bada, giza baliabideak. Eta giza baliabideen kudeaketa da nolabait zerbait oinarrizkoa. Eta ez oinarrizkoa bakarrik, baizik eta funtseskoa nahi baldin badugu udal erakunde bezala aurrera egitea. COVID-19 berak erakunde honi ekarri dion erronka izugarria izan da. Eta jake balorazioari buruzko puntu batean ari garenez eta giza baliabidetako arduradun bezala, udal gobernu bezala baloratu nahi genuke udal langileek egin duten esfortzua banakako bezala eta denan artean erakunde bezala Zarauzko udala martxan mantentzeko COVID-19 garai gogor eta zail hauetan. Hori ere, publikoki baloratu beharra dago, eta zoriondu, nolabait, telelanean ere, 10 egunean, 115 langile zeudelako jada etxetik lanean. Hori, erakunde publiko batean errekor bat da. Eta errekonozitu hemendik, udal langileak beraien etxeko baliabideak ere, udalaren esku eta herritarrentzat ere ipini dituztela. Aprobetxatu nahi nuen balorazioko puntu hau,
guzti hau baloratu eta eskertzeko ere. Mila esker. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera. Bai. Bai, Eider, zure gaitza. Jesusek esan du bezala mai paritario hortan enuke utzi nahi aipatu gabe langile batzordia. Langile batzordiak hor dakan nolabaiteko funtzioa langile guztian justutasun eta justutasun hortan langile guztian alde iteko eginkizuna dakalako. Orduan, ez dia danak onartu, aztertze berrikuspen eskaera danak ez dia onartu, aliatukoa, datorren urtean pentsatet horiek hor jarraituko guela, badakit balorazio mailak lanian jarraituko guela, eta bueno, pixanaka onartzen jungo jala. Ez daipe. Eskerrik asko, Eider. Bozkatu egingo dugu, beraz, 12. puntua. Lanpostuen balorazioa berrikustearen aldeko bozkak. Hau batez. Bai, hau batez. Hau batez onartzen da. 13. puntuari helduko diogu. Ordainsariak igotzea 2/2020 legegintzako errege dekretua onartzearen ondorioz, urtarrilaren 21koa, sektore publikoaren esparruan ordainsarien arloko presako neurriak onartzen dituena. Ines, mesedez? Bai, akordio proposamena. 2020ko urtarrilaren 22an, urtarrilaren 21ko 2/2020 legegintzako errege dekretua argitaratu da estatuko aldizkari ofizialean, sektore publikoaren esparruan ordainsarien arloko presako neurriak onartzen dituena. Legegintzako errege dekretu horrek besteak beste langile publikoen ordainsariak arautzen ditu eta tokiko administrazioan aplikatu behar da. 3. 2 artikuluak honela dio. 2020 urtean, sektore publikoko langileen ordainsariek ezingo dute 2% baino gehiagoko gehikuntza izan, 2019ko abenduaren 31an indarrean zeundenekiko. Konparazioaren bi aldietarako homogeneotasunari dagokionez, bai langile kopuruari dagokionez, bai antzinatasunari dagokionez. Ondorio horietarako 2019ko ordainsarietan barne produktu gordinaren bilakaerari lotutako 0,25ko igoera urteko zenbaketan hartuko da kontuan. Gizarte ekintzako gastuek oro har ezin izango dute igoerarik izan aurtengo 2019koekin alderatuta. Horri dagokionez, gizarte ekintzaren gastuak egindako lanaren kontraprestazioez bestelako onurak, osagarriak edo hobekuntzak direla jotzen da, eta horien helburua sektore publikoaren zerbitzura dauden langile horien ingurua bar pertsonalen ondoriozko behar jakin batzuk asetzea dela. Aurrekoaz gain, 2019an barne produktu gordinaren igoera prezio konstanteetan 2,5% edo gehiagora iritsiko balitz, beste 1% soldata igoera bat gehituko litzateke, 2020ko uztailaren 1etik aurrerako ondorioekin. Adierazitako 2,5%tik beherako hazkunderako igoera proportzionalki murriztuko da, 2,5% horren gainean izandako murrizketaren arabera. Beraz, gehikuntza globalak hauek izango dira. Barne produktu gordinaren 2,1%, orduan 2,2%. Barne produktu gordinaren 2,2%, 2,40%. Barne BPG 2,3%, orduan 2,70%. Eta azkenik BPG 2,4%, orduan 2,80%. Bestalde, udalbatzarrari dagokio funtzionarioen ordainsari osagarri finkoen eta aldizkakoen zenbatekoa onartzea, bai eta lanpostuen zerrendan aldaketa egitea. Ere, apirilaren 2/7/1985 legearen 21 artikulua.
Hori guztia ikusi eta kontuan hartuta, antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak hau batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehena, prozeduraren instrukzioarekin eta antolamenduarekin jarraitzea eta ez etetea horren tramitazioko epeak martxoaren 14ko 463/2020 errege dekretuko 3. xedapen gehigarriaren 4 puntuan aurreikusitako salbuespenean azaltzen den kasuetarako bat delako. 463/2020 errege dekretua martxoaren 14koa COVID-19ak eragindako osasun krisia kudeatzeko alarma egoera adierazten duena. Bigarrena, Zarauzko udaleko enplegatuaren ordainsariak 2% igotzea. 2019ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko. 2020ko urtarrilaren 1 aurrerako ondorioekin. Eta beste 1,1% 2020ko uztailaren 1 aurrerako ondorioekin baldin prezio egonkorreko barne produktu gordinaren igoera 2019an 2,5%ra iristen bada edo eguneko hori gainditzen badu. Barne produktu gordinaren hazkundea adierazitako 2,5%koa baino txikiagoa bada, igoera proportzionalki jaitsiko da 2,5% horrekiko murriztu denaren arabera. Eta kuadrotxo hori da, lehen irakurri dudana. Hirugarrena, ordainsarien igoeraren ondorioz beharrezko aldaketak egitea Zarauzko udaleko lanpostuen zerrendan. Eskerrik asko, Inez. Txanda zabalduko dugu. Gloria, zure da hitza. Bueno, este es un acuerdo que estaba pendiente y cuya aplicación se ha retrasado debido a la crisis sanitaria, pero es un compromiso que debíamos retomar ahora. Y quiero aprovechar este punto para sumarme al reconocimiento a los empleados municipales y al trabajo que han realizado en particular durante esta crisis sanitaria, como ya se ha dicho, que han seguido trabajando desde casa y con muy buenos resultados. O sea, el trabajo ha sido igual en muchos casos, en la mayoría. Los que no han podido han tenido que venir, pero en la mayoría ha sido el trabajo igual, desde casa que desde aquí. Desde luego, un reconocimiento para los empleados del Ayuntamiento de Zarauz. Eskerrik asko, Gloria. EH Bildu. Ez, Jesus, Otxian. Zure da hitza. Bai, azkenian giza baliabideetako arduradun bezala azaldu, urtearen hasieran estatuak esan dezagun dekretu hori onartu zuenean, udalangileekin adostutako zerbait dau, eta gure konpromisoa izan zen gauzak ondo bidean, likidazioaren ondorioz inkorporatuko genuela behar zen kreditua igoera hau babesteko. Gure konpromisoa udal gobernu bezala mantendu egin dugu eta horregaitik ekartzen dugu puntu hau gaur udalbatzara hala badagokio onartzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren bueltarako aukera ikusten badezute, bestela bozkatu egingo dugu. Bozkatzera goaz 13. puntua. Ordainsariak igotzea 2/2020 legegintzako errege dekretuan onartzearen ondorioz, urtarrilaren 21koa sektore publikoaren esparruan ordainsarien arloko presako neurriak onartzen dituenaren aldeko bozkak aho batez onartzen da. Hamalaugarren puntuari helduko diogu, bide publikoaren erabilera eta garbiketa zein hiri paisaiaren zaintza arautzeko udal ordenantzaren aldaketa hasierako onespena. Inez, mesedez. Bai, akordio proposamena. 2010ko apirilaren 28an egindako osoko bilkuran, udalbatzarrak onartu zuen bide publikoaren erabilera eta garbiketa zein hiri pasaiaren zaintza arautzeko ordenantza. Eta horren testu osoa 2010ko maiatzaren 13ko Gipuzkoako aldizkari ofizialean, 88 zenbakian argitaratu zen. Orain, herri lan, azpiegitura eta zerbitzuetako departamentuak
eta udal zerbitzu juridikoek proposamen bat aurkeztu dute ordenantzaren atal batzuk aldatu eta egokitzeko. Proposatutako aldaketak hauek dira. 37. artikuluan esaldi hau gehitzea. 31.1 artikulua. Estatuei, monumentuei eta babesa duten elementu arkitektonikoei dagokiena. 38. artikuluan honela aldatzea. Arau hauste arinak ordenantza honen eranskinean jasotako zerrendaren arabera zigortuko dira. Esaldiaren ordez, hau. Arau hauste zehatz batzuentzat berariazko kopurua zehaztu ahal izango da alkatetzaren dekretu baten bitartez. 38. artikuluaren 6. atala ezabatzea. 41. artikuluaren 3. atala ezabatzea. Eta lehenengo eranskina, grafitiak pintatzeko espazioaren erabilera baimentzeko araudia ezabatzea. Horiek horrela eta 2020ko martxoaren 12an egindako bileran lurraldeko informazio batzordeak aldeko irizpena eman ondoren udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehena, hasierako onespena ematea, bide publikoaren erabilera eta garbiketa zein hiri pasaiaren zaintza arautzeko udal ordenantzaren aldaketari erantsitako testuaren arabera. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean. Interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea jakitera emango da, udaletxeko iragerki taulan zein web orrian jarriko den eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko den iragarkiaren bidez. Eta hirugarrena, erreklamazio edo iradokizunik aurkeztu ezean, ordenantzaren aldaketa behin betiko onartutzat hartuko dira. Berari asko erabakirik hartu beharrik izan gabe. Dena den, indarrean sartzeko Gipuzkoako aldizkari ofizialean aldaketaren testu osoa argitaratu beharko da. Eskerrik asko, Inez. Txanda zabalduko dugu. Jesus, mesedez. Txanda zabalduko dugu. Oiane, zure da hitza. Eskerrik asko, Xavier. Bueno, en este caso, si bien es cierto que estamos de acuerdo con la mayoría de los cambios que se plantean, sí que hay uno que no vamos a apoyar y que no vamos a admitir. Y es justamente el cambio que le otorga potestad, en este caso, al alcalde para que mediante un decreto pueda decidir la cuantía o cuál será el importe de la multa o sanción que se le va a poner a alguien. Precisamente y única y exclusivamente por este punto vamos a votar en contra. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Oiane. Alderdi Sozialista, Patxi, arratsaldeon, zure da hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. Bueno, esan behar dugu ordenantza hau Inesek irakurri duen bezala, jada 10 urte bete zituela ondala gutxi, apirilean. Eta Eiderren hitzak hartuaz, eta berak esan duen bezala, lanpostuen balorazioei buruz, desente zekiela, berak orduan lanketa hori egintzuelako, niri ere berdina gertatzen zait ordenantza honekin. Zeren eta, guain, 10 urte, ordenantza hau onartu genuen, baina lanketa sakon bat egin ondoren. Zan behar dugu, garai hartako testiu ingurua desberdina zela, eta baita ere, zan behar dugu, agintaldi hartako gobernu akordioa izan zela, bizikidetza buruz lan egitea. Eta lan ambizioso horren ondorio bat ordenantza hau izan zen. Zeren eta azken finean ordenantza hau bizikidetzan arlo bada. Ez da dena, baina bai parte bat. Eta irakurriko izuet orduan, guain 10 urte, zioan jartzen zuena. Zarautzen, beste hainbat herri eta hiritan bezala, pintada eta kartelek, etxeko animalien gorotzek, lurreko zikinkeriak, ekintza bandalikoek ondatutako hiri-altzariek, zabor edukiontzien erabilera okerrak, legez kanpoko isurketek,
eta horrelako ekintzek eragindako arazoak jasan behar izan ditugu. Oain 10 urte, 15, 20, gerora ere. Eta, esan den bezala, ordenantza horrek 10 urte ditu, 10 urte hauetan lege aldaketara egon da, 2015ean, eta guen 2020an gaude. Ordenantza horrek ez du bakarrikan guain aldaketa edo egokitzapen hauek bakarrikan tratatzen, baizik eta ordenantza hori nahiko aberatsa da, nahiko sendoa da, eta beste gauzen artean baita ere, talen azaldu duten bezala pintadetaz, dauletaz, karteletaz ari zela, garai hartan da orain ematen du ez, baina giza eskubideen urraketak horrelakoen bitartez egiten ziren. Eta hori ekiditeko ere egintzan ordenantza hau. Baita ere, aipatu de txakur kontuek. Baita ere, ematen du, aztu egiten gerala, baina badaude ordenantza hontan jasotzen dituen hainbeste puntu, hainbeste arlo. Adibidez, animaliei herriko kaletan janaria ematea. Ez dugu esango, jakina dalako eta makina kanpaina inditulako txakurren kakak eta hori danak. Zeren, hori dana bizikidetza da. Ematen du bizikidetza gauza sakon eta ametsgarri bat, amets bat dela, ez, hori dana egunerokoak herritarren portaerak bizikidetza da. Esan behar dugu, garai hartako akordio bat izan zala, akordio bat, aho batezkoa, 2007an gobernu bat izan zen, gobernua eta udal agintaldi horreko hasierako akordio bat izan zela. Eusko Alkartasuna barne, bultzatzaileetako bat, Eusko Alkartasuna, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, Ezker Baturalar eta Alderdi Popularra. 10 urte iraundu eta guain berritzapen batzuk dagokigu egitea. Baina hori betikoa da, hainbeste ordenantza, hainbeste arau eguneratu behar ditugu. Azken finean, egoerak aldatzen dian einean, egokitu behar dira. Eta aldaketa, azken finean, aldaketa txiki batzuk dira, eta alkateari, jake oianek esan duen, bera, ados ez dagoela, alkateari ematen dion ahalmenetaz, guk ados gaude, azken finean, ahalmen txiki bada, izun grabeak ez direnak beak kudeatzea, beak kudeatu ez, beak izuna jartzea, bai hori kudeatu ez, izuna jartzea, baina azken finean hori guri iruditzen zaigu, gainare kontutan izan da, nondikan datorren proposamena. Azkenean proposamena dator Iban San Martinetaz herrilaneko arduraduna. Eta Iban San Martin garai hartan ere ordenantza hau landu eta sinatu zuenetako bada. Beraz, nik usten dut arazoik ez duela egokitzamen hauek eta guk noski alde boskatuko dugula, batzordean boskatu genuen bezala. Eskerrik asko, Patxi. Eskerrik asko. EH Bildutik. Itziar, zure da hitza. Bai, guk ere bizikidetzaren aldeko apustu garbila egiten dugu, noski, eta ondasun publiko guztiak zaintzia guztion bete beharra dela ez da gaudu daikan, horien barruan moen aldatzea guazen ondasun artistiko eta arkitektonikoak ere denok zaindu beharko genituzkela, pentsatze dugu. Eta nik uste, honen inguruko kontzientzia soziala aldatzen ari dela, garaiak aldatzen ari dira, eta gero eta garbiago daukala gizartiak orokorrian hori hala dela. Hala ere, egia da, gertatu egiten diala arau hauste batzuk, eta kaltetu egiten diala zenbaitetan ondasun publiko horiek, eta orduan udalaren helburutako bat izan behar dula, horiek saiestea ez gertatzia, ez? Hori guztiakin ados etorrita ere, ordenantza honetan, momentu honetan plantatzen dituzuen aldaketek, ez gaituzte konbentzitzen guztiz, batzuk, bintzat. Aldaketetako bat da, esateuna estatuei, monumentuei eta babesa duten elementu arkitektonikoei dagokienez, falta harina izatetik, hola jartzezun guain arteko ordenantzak, falta oso larrira pasatzea, ez?
Ez zaiguna iruditzen da, falta arina, ez arina edo larria edo oso larria dan, baizik eta falta arina izatetik oso larrira pasatzeak suposatuko duen izunen hainbesteko igotziak, gerta horiek ez gertatzea ekarriko duenik. Helburua, balin bada, eraikin eta artelana kaltetuak ez izatea, eta nik uste hori dela denon helburua, hala izan beharko luke, horretarako iruditzen zaigu izunen bidea baino, egokiago edo eraginkorragoa izango litzatekeela pixkat bide pedagogikoago bat hartzia, ez? Eta honekin lotuta, udal zerbitzu juridikoen txostenean jartzezun parte hartze prozesua beharrekoa ez dela kasu honetan, baina guk alare pentsatzen dugu espazio sozialen inguruko eztabaida erretirrengana eraman berko genukela, arrazoi askogatik, baina arrazoi horietako bat hain zuzen ere guantxe komentatu duguna, parte hartze prozesu horrek zentzu pedagogiko bat ere edukiko lukelako, ze batzu taldean bildu edo nola nahi egiten dela ere, hausnarketarako bideak beti kontzientzia lantzeko bidea emate du, ez? Iruditzen zaigu hori izan litekeela bide bat kontzientzia hori oraindik eta gehiago lantzeko. Gero proposatzen den beste aldaketa, Inesek irakurri duen bezala da, 38. artikulean planteatzen dena, eta, bueno, hor bada eranzkin bat, arau-hauste arinak zerrendatzen dituena, bigarren eranzkina da. Hori iruditu zait, Inesek ez dula irakurri, o igual pasain zait, Baina, bueno, hori, eranzkin hori planteatzena da kentzia, ez? Eta oain arte jartzezuna, arau-hauste, 38. artikuluan, arau-hauste arinak ordenantza honen eranzkinean jasotako zerrendaren arabera zigortuko dira, alegia eranzkin horrei begiratuaz eta horrei erantzunaz, hori aldatu eta planteatzean jartzea da, arau-hauste zehatz batzuentzat berariazko kopurua zehaztu ahal izango da alkatetzearen dekretu baten bitartez. Eta guri zeguna da, esaldi hau alde batetik generiko gila dela, irekiegia gelditzen dela, arau-hauste zehatz batzuentzat esatia zein izango ian arau horiek bat ere zehaztu gabe, zabalegi gelditzen dela iruditzen zaigu, eta gero oianekin bat gatoz baita ere, gero esaldi honen bukaeran jartzeun alkatetzaren dekretu baten bitartez arautuko dela, ez zaigu egokia iruditzen guri ere, ez, bere esku gelditzia. Pentsatze duguna da, jendiak argi eduki behar dula egiten dituen ekintzan ondorioak zeintzuk izango dian, zehatz, mehatz, espalin badia ere, horre, dekretu horretan planteatzen duen horkia hain zabal handi baten barruan, hain irikita lagatzia eta erabakitzeko ahalmena alkatearen dekretuz izatia, lehen esan detena, zabalegia iruditzen zaigu. Orduan, berriz esanaz, iruditzen zaigula, noski, ondasun publiko guztiak zaindu bertegula dano lana dala hori, eta udalak saiatu berdula horiek saiesten, aldaketa hauekin ez dugu bat egiten, ez dugu konbentzitzen, eta guk kasuan berriz abstenitu ingo gea. Eskerrik asko, Itziar. Pedagogia egitea aipatzen dezunean, ez eta inongo zalantzarik Zarauzko eskolatan Jorge Oteizaz hitz egiten dela. Jorge Oteiza zein zen ondo erakusten dela. Bere obraren inguruan oso lan politak egiten direla, Klarionekin, Kaxekin, eta Zarauzko eskola guztitan Jorge Oteiza eta bere obra maitatzen erakusten dela. Zer gertatzen da? Egun batean, bertsolarien plazan dagoen Jorge Oteizaren eskultura margotuta gertzen dela, pintada batekin. Eta horrek, ez dakit zuri baino niri mina handia egiten dit. Ze iruditzen zait, naiz eta izugarrizko lan pedagogikoa egin Zarauzko eskoletan, badagoela jendea bere ideario politikoa inposatzeko pintadak erabiltzen dituenak oraindik. Eta hori Zarautzen gertatu da. Eta hori egin dutena harrapatu dute ertzainek eta isuna jaso du. Oteizaren eskultura margotu den bezala gure herrian, hainbat frontoi, kirol ekipamentu publiko ere margotu dira.
eta pintaketa politikoak egin dira. Norbait pentsatzen duelako oraindik herri honetan bere ideiak inposatzeko edozein ekipamendu publikotan pintaketak eta pintadak egin ditzakela. Eta pentsatzen dut horrei ere eskolan pedagogia egin zaiola. Denona dela, errespetatu behar dela, kirol ekipamentuak, kultur ekipamentuak, eraikinak errespetatu behar direla eta zaindu behar direla denonak direlako. Beraz, nik pedagogia hori uste dut eskolatan egiten dela, zalantzari gabe. Eta berdin, arkitektura edo historia ondarearen inguruan. Norbaite pentsatzen badu, zerbait lortuko duela Inurritzako ermitan, bere ideia politikoak inposatzeko pintada batzuk eginda, argi darama, gobernu honekin behintzat. Baina hori ere gertatu da, tamalez. Eta hori ikusita hainbat zarauztarrek esan dit, hain txuri eta hain dotore utzi dezuten torre honek zenbat iraungo du. Beldur direlako, Oteizaren eskultura, edo frontoia, edo Inurritzako ermita margotu duen berdin-berdinak edo bere lagun batek, hainbeste kostatu zaigun torreoi, txuri, dotore, horretan horrelako pintaketak egingo ote dituen. Eta nola ikasi dugun, naiz eta pedagogia asko egiten dan herri honetan, badagoela oraindik gutxiengo bat konponbiderik ez duena, eta pentsatzen duena bere ideario politikoa pintaketa bitartez inposatu dezakena, guztiona den ondarean nahi duena eginda, ez. Ez gaude prest horretarako. Eta horregatikan, proposatzen dugu moldaketa eta aldaketa hau, eta aldaketa honetan, esan bezala, aurrerantzean estatuei, monumentuei eta babesa duten elementu arkitektonikoei dagokien kalteak araua uste oso larritzat joko dira. Eta horrek suposatuko du, besteak beste, 1.501 eurotik 3.000 euroko bitarteko isunak jaso ditzakela egindako kaltearen konponketa ordaintzeaz gaini. Zetamalez, azken egun hauetan ere, naiz eta denak oso solidarioak eran, isunak jarri ez diran bitartean batzuk oraindik nahi dutena egiteko prest daudela erakutsi digute. Badakit galdetu dezutela alkatearen dekretu hauek nondik nora joango diran eta alkatea daukan almena dekretu bidez gauzatzeko isun hauek. Baina guk batzordean, agian ez dezute gogoratuko itziar, baina guk batzordean adierazi genizuen zen prozedura. Eta nola etzeaten gogoratzen, berriro errepikatuko dut batzordean esan genizuena zarauztar guztiak jakin dezaten. Zigortzeko espedientea, instrukzioa udal teknikariek egiten dute. Isuna ez du alkateak proposatzen. Balorazioa udal teknikariek dagokion departamentuak egingo du kaltearen arabera. Eta isun proposamena teknikariek egingo dute. Besteak beste kontuan hartuta zenbatko konponketa suposatzen duen egindako kalteak. Eta horren arabera finkatuko dira ondorengo isunak. Eta azkenean, alkatearen sinadurak, dekretu baten bitartez gauzatuko du isun hori. Baina argi gera dela, oiane, Zarauzko alkateak ez duela jarriko isun hauen kopurua, ez duela finkatuko. Dekretu bitartez bideratuko duela. Horrela gauzatu behar delako, horrela burutu behar delako prozedura. Baina, esan bezala, zigortzeko espedientearen instrukzioa dagokion departamenturu buruakoitzak egingo du. Argi gera dadin, zen izango den prozedura. Hau esan da, bigarren bueltako aukera emango dizuet. Oiane, zure daitza. Mira, yo te voy a leer el punto número 14 tal y como viene explicado en la convocatoria del Pleno. Y dice, bide publikoaren erabilera eta garbiketa zein hiri pasaiaren zaintza arautzeko udal
ordenantzaren aldaketa. No para evitar pintadas de la izquierda abertzale, porque es que encima no lo decimos, pues nos gusta hablar en abstracto, ¿verdad? Nos gusta hablar en abstracto, ¿vale? O sea, utilizar el cambio de una ordenanza a mí me sigue pareciendo igual de mal, porque considero que no deberías tener ningún poder para decir la cuantía, que sigo pensando que vas a decir la cuantía de esas multas, pero utilizar un cambio de ordenanza sobre el uso de los espacios públicos y la limpieza con un trasfondo político como el que has utilizado, me parece verdad que bochornoso. Me parece bochornoso. Hablas de imponer ideas a través de unas pintadas cuando estamos hablando del uso de la vía pública, que están mal las pintadas, ojo, que están muy mal, pero no se reduce única y exclusivamente a eso, lo que se hace mal en el pueblo. Hay un montón de cosas que se hacen mal en el pueblo y no te las he oído mencionar. No te las he oído mencionar. Hablas de pedagogía. Dentro de la pedagogía también se habla del trabajo en equipo, se enseña a la gente a trabajar en equipo, que es cosa que con el punto por el que nosotros rechazamos esta ordenanza, se ve que a ti eso no te han enseñado. O sea, me parece muy bochornoso, pero muy bochornoso que utilices el uso de la vía pública y la limpieza única y exclusivamente con un trasfondo político como el que has utilizado. Única y exclusivamente para eso. Pero si quieres podemos tratar ese tema, lo traes al pleno en una moción y tratamos ese tema directamente. Eskerrik asko. Bigarren bueltarako aukera alderdi sozialistari. Patxi, zure da hitza. Bueno, Oianek aipatu du itxuraz izenburu honek trampaskoa dela. Baina gogoratu nahi diot berriro ere orain 10 urte jarritako izenburua dela. Eta orain aldaketa batzuk daudela, besterik ez. Eta izenburu hori, lehenez esan deten bezala, motxian noski, esan deten bezala, proiektu ambizioso baten parte bat zan. Eta proiektu ambizioso hori bizikidetza lantzeko zen. Eta irakurriko dizut, zuri iruditzen zaizu, hemen iskutuan sartu dala hainbeste kriterio politikoak, bueno, kriterio politikoak, danak dute kriterio politikoak. Bai garbitasunak, bai kulturak, eta beste udal honek eta herritarrak egiten dugun dana du kriterio politikoa. Baina, aipatuko dizut nola esaten duen, hirugarren titulua, eraikinak kanpotik garbitzearena. Eta hori, 5. Artículo 32 bat, 5. puntuan. Te leeré en castellano, ya que has hablado en castellano, tengo los dos, pero bueno. En el caso de que se detecte la presencia de carteles o pintadas amenazantes, difamatorias o que atenten a cualquier articulado de la Declaración de los Derechos Humanos, el procedimiento a seguir será aquel que se indica en el protocolo decretado por la alcaldía el 15 de febrero de 2008. Lehenotik lantzen ari ginelako, dekreto bat ere bazegoen, eta hau bete egiten zuen. Badakit zuri minik ez dizutela egiten pintadak. Orain gutxi, erakutsi duzu, Facebooken, zeuk zer sentitzen dezun pintada baten ondorioz. Patxi Ruiz terroristan aldeko pintada batzutaz, zure adierazpenak azaldu dituzu. Ez dezu kontrakoik izan. Bakarrikan aipatu dezu presoen eskubideak. Baina ez dituzu aipatu preso terrorista horrek egindakoak. Beak eragildakoak, hori etzaizu inporta. Beraz, zuk alkateari esan diozu, ez dula sensibilidadik erakutsi beste gauzetan, eta zuk Facebookeko idatzi hortan nabarmen azaldu dezu zure sensibilitatea. Orduan, normala iruditzen zait zuk ez onartzea. Kriterio politikoak ez da trampaskoa. Agian, bakarrikan irakurri dezu aldaketak, baina osotasunean hartu behar da ordenantza. Eta osotasunean hartzen behazu, bai zioa, bai puntuz-puntukoa, eta izenburuarekin esan nahi haundia du. Haundia du, noski. Noski, horrez dago, erde esaten bezala, ni trampa, ni karton. Geho itziarri, baita ere, itziarri EH Bildu ere astenitu eginda. Astenitu eginda. Eske, hornik gogoratu nahi dut, garai bateko Eusko Alkartasunak bultzatzailetako bat izan zela.
sinatu zuenen, edo ordenantza onartu zuenen badakit Eusko Alkartasuna etzela. Badakit 11 bat zela. Baina akordioa sinautakoa hasieran, gobernu hasieran, Eusko Alkartasuna izan zen. Eusko Alkartasuna ordun alderdi bezala naiz eta udaletik kanpo egun, ez zuen azalpenik egin honen kontrako ikan. Beraz, gaur abstentzioa ematea Eusko Alkartasunak EH Bilduren barne, nik ulertzen dut zergatik handan. Ulertzen dut zeren eta azken finean ezker abertzaleko ideario politikoa pintaden bitartez zenbait bider azaldu da. Pintada, kartel, pankarta. Ideario politikoa bakarrikan ez. Azken finean, ideario politikoa horrela azaltzea, azkenean ez da argudioak eukitzea. Argudiak defendetu daitezke, bai udalean, bai instituzioetan, bai prentzan bitartez, baina ez herria zikintzen. Ez azken finean hori argudio politikoa baino zergei bada, garbi esan da. Eta zerrike hori garbitu inber da. Eta hainbeste urtetan, udal honek zenbat diru gastatu duen, naiz eta alkateak esan norbait harrapatu duen, deizuna jarri zain, zenbat diru gastatu izan duen, olakoak garbitzen, olakoak ekiditen, izugarria da. Diru hori dana aurreztu izan bagenu, agian, beste hainbeste gauza, egiteko aukera izango genuen. Ez dezute, gaitzestearena, olako pintadak, olako ekintzak, dudik ez, nola ez, aitzakiak bilatzen dituzue, eta azkenean, alkateak sinatuko duela, ez da izan, alkatea da, alkateak dituen almenak egingo ditu, ondo azaldu duen bezala, baina kriterio teknikoak lehenbizi egongo dira, Eusko Alkartasuna alkatetza izan zuenen egiten zuen bezala. Garai bateko Eusko Alkartasunak, ez gaurko Eusko Alkartasunak. Eta gero esan behar dugu, ez dala zerrikeia eta zikinkeia bakarrik, badaude beste aukera batzuk. Adibidez, hemen ez du alkatiak aipatu du, bai torreoia, bai eraikuntza publikoak, eta hori dana. Hoxe amorrua ematen duela, alde batetik itxura txarra ematen duelako, eta bestetik kosto bat duelako. Zer esanik ez, pintada, kartel eta olakoek irain eta giza eskubideen kontrakoak eta terrorismoen aldekoa diane. Horrek dudik ez. Eta esan behar dut, adierazpen askatasuna ez dela horrela murrizten, ez da gutxi ere. Zeren ordenantzak irakurtzen badezue, aukera badaude, bai kartel, bai pankarta jartzeko, baita grafitiak egiteko, non eta baimenduta dauden lekuetan. Baina baimenduta ez dauden lekuetan egin ezkero, noski izuna jarri berdala. Ezke bezala garbiketa hori kosto badu, eta kosto horrek herritar zarauztar denak ordaindu behar dugu. Eta hori ondo irutzu zaizue? Horren alde zaudete? Izuna grabea jartzearena, hainbeste bider gertautako ondoren grabea jartzearena, Guri, ez dakit, grabea, edo lebea, baina izuna jartzea beharrezkoa da, harrapatzen zaionen. Eta jendeak bildurra izan behar du. Beldurra izan behar du, noski, izuna ordaindutzeko bildurra izan behar du. Bestela, errespeto falta hori herritar denok sufritzen dugu. Eta gaur, onartu diran hainbeste erabaki hemen COVID-19 dela eta hor diru partida handiak erabiliko dira eta espero dugu, eta azaldu zerate, ados zaudetela diru partida horiek bideratzeko eta ordun ez dezagun desbideratu beste partida batzuk, lasaitasunez, arintasunez, beste pintatzaile, narratz hoiei, hoien kulpagatikan, beste diru horiek alperrikan udal honek gastatzea. Beraz, ez naiz harritzen, espero nuen onartuko zenutela, ez da gizergatikan, iluso bat naizelako agian, edo beti esateko, egora aldatzen ari da, baina baten batzuk ez dira aldatzen ari. Eta ordun beharrezkoa da ordenantzak egokitzea, eta ordenantzak egokitzeak izatean bezala de sentido común, para los ciudadanos de bien. Besterik ez.
EH Bildu udaltaldearen bigarren bueltako aukera. Bai, noski. Itziar. Bai. Bueno, gauza asko okurritu zaizkit esateko, hasteko irutze zait gauzak nahastutzea juntzatela, ze esan dituzu gauza batzuk, ez Oianek eta nik ez ditugunak aipatu ere egin. Adibidez, ia zure interbentzioan bukaeran, Patxi esan duzu, adierazpen askatasuna murriztu egiten dela esan deula eta ez dela murrizten da, ez deu inok, olako ezer aipatu beraz. Espero dezu, igual gauza batzuk esango ditugula eta hoien gainean emate dituzu azalpenak, esan ez ditugunak, hori garbi laga nahi dut. Abstenitzeko arrazoiak oso garbi adierazi ditut baita ere. Eta ez geha kontra jarri, ez dut inungo momentuan esan, ordenantza horren kontra gaudenik. Noski, zaindun berdiala, ziginkeriak ez diala inbiar, pintadak ez diala inbiar, danona danok zaitu berdela eta neurriak hartu berdiala horretako. Inkluso ez dut esan inungo momentuan, izunik ez dela jarri bihar. Esan detena da, izun harinetik, izun oso larrira pasatzeko, igoera horrek etzaigula irutzen konponduko duenik arazua. Hori da esan detena. Ez ordenantzan kontra nahonikan eta ez ezerrez. Alkateak erabakiak beak hartuko ditula esan detenian, ez hain zuzen aipatu dut, kontua batez ere arazua edo ikuste dula, dala herritarrek jakin egin behar dutela, egite dituzten ekintza horiek ze ondorio eduki behar dituzten gutxi gora bera behintzat, eta hori horrela planteatzen den bezala jarrita, horkila zabalegia gelditze dela. Alkatiak erabakitzeko ere bai, eta teknikari batek erabakitzeko ere bai. Hori ere aipatu dut, eta horretaz ez dezue ezer esan. Pedagogia noski, Zarauzko eskoletik danak, dauden guztiak pedagogia asko eta ondo gainea. Eta erakutze dituzte, Zarautzen ze monumentu dauden, eta ikaste dituzte ikasleak maitatzen, gure artistak eta gure monumentuak eta gure eraikinak. Baina pedagogia egin behar duen bakarra ez dira ikastetxeak. Pedagogia egin daiteke udaletxe batetik, pedagogia egin daiteke gizartean aldetik eta pedagogia modu askotan egin daiteke. Eta baita ere esan dut, pedagogia egiteko modu bat izan litekela, prozesu parte hartzaile bat irik eta honen inguruan danak hausnartzia. Bizikidetzarako ere, ondo etorriko litzatekena, por cierto. Eta, bueno, ideia politikoen pintadak aipatu dituzuzuk, Xavier, eta gero Oianek ere bai aipatu ditu, eta ez dut uste zehazki horretaz hitz egiten aiginan ikan, baizik eta pintadak orokorrean, ez dut uste Zarautzen egiteian pintadak politikoak bakarrekan izateteanik. Zuk zeuk, Xavier, aipatu dezun, Torreoian, txuriz pintatuta daun Torreoian, pintada bat egontzan, zorionez, zehatuta da ona, konponduta da edo gainetikan pintatuta, suposatzet izango da ona, eta ez zan politikoa, zan firma, grafitero baten firma bat, eta badakizue horrelako asko dute gala. Bestelakoak ere bai, eta bestelakoak ere ez zaizkit ondo irutzen, hori ere garbi lagan nahi dut, Baina ez gai horretaz hitz egiten, da irutze zait gai hau ez dakala lotura zuzenikan, gai politikoa eta desunak, ez da behiratzen aigean zerrendako puntuakin, eta, bueno, ateratzen dezuela, suposatzetik interesatu dute zaizuelako edo zerbait, Gu gure postura orokorrian EH Bilduk oso garbi jarri du pintada horien inguruan, eta nik pertsonalkireala jartzet. Ez zaizkit ondo irutzen, gaitzetxe egite ditut, eta nahi nuke espalia egon hoiek, grafiteruanak eta beste inorenak ere, irutzen zaitelako danon artean zaindu berdeula gure herria. Eta espero dut hemendik aurrea gutxi egotia. Baina, ordenantza honetan proposatzen dituzuen aldaketak, hori dana esan da, ez zaizkigu gokila dianik iruditzen, orduan abstenitu itegea. Eta horrek zuek esan dezuen, beste guzti horrekin zeikusi ikan ez daka. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure Itziar. Ez dakizu ze poz ematen diten, zure ahotik entzuteak, Inurritzako frontoian, Oteizaren eskulturan, eta Inurritzako ermitan izandako pintadak ere bai gaitzetzen dituzula. Posten naiz, iruditzen zaitelako elkarbizitzan aurrera pauso handi bat ematen ari zerala hori esan da. Eta horrekin batera esan behar pintadetaz jardun gerala. Oiane, estamos hablando de pintadas que han sucedido, que están ahí, las he puesto como ejemplo, pero podría haber puesto otros muchos ejemplos, porque no solamente estamos hablando de pintadas, estamos hablando de una ordenanza de limpieza
y de uso de la vía pública y de protección del paisaje urbano. Yo no he citado ninguna organización política ni he hablado de política. Has sido tú quien ha mentado aquí la dicha. Pero es que se nos van las voces y las maneras y las formas contra las pintadas, pero es que aquí lo que pone es que por echar una colilla al suelo tienes multa, Ollane. Eso es lo que pone aquí. Entonces, solo espero que te acuerdes de que echar una colilla al suelo tiene multa. Y no solo las pintadas, ¿vale? Vamos a votar. Bozkatzera goaz 14. puntua. Bide publikoaren erabilera eta garbiketa zein hiri paisaiaren zaintza arautzeko udal ordenantzaren aldaketa hasierako onespenaren aldeko bozkak. 12. Abstentzioak 8. Aurkakoak 1. Onartu egiten da. 15. puntuari helduko diogu. Aurrera jarraitu nahi badezute, aurrera egingo dugu, baina norbaitek agian lasaitzeko denboratxo bat behar du, bestela aurrera egingo dugu. Aurrera goaz. 15. puntua, EH Bildu udal taldeak aurkeztutako proposamena. Mozioa, aldundiak udalei egiten dien dirubanaketaren 20% murrizketa aplikatzeari buruzkoa. Hitza emango diot EH Bilduko bozeramaileari mozioa irakurri dezan. Jon, arratsaldeon, zure da hitza. Bai, bueno, arratsaldeon ordu hauetan ja igual gabone bai. Gabeko betzterdik. Bueno, mozioakin hasiko naiz eta gero jarraituko dugu. Maiatzaren 14an Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen aldundiak udalei egiten dien dirubanaketan 20% murrizketa aplikatzeko diputatu kontseiluaren aldebakarreko erabakia. Horrelako erabakiei buruz hitz egiteko toki beharko zukeen Gipuzkoako finantzen kontseilua hurrengo egunean bildu zen, eta dagoeneko hartuta zegoen erabakiaren berri emateko izan zen. Udalak, herritarren beharretatik gertuen dauden erakundeak izateaz gain, lehen mailako erakundeak dira. Udal legeak aitortzen duen bezala. Zentzu honetan, Euskal Erakundeen arteko dirubanaketan aldaketarik egon behar bada, erakunde guztien artean eztabaidatu eta adostua izan behar luke. Aldeek informazioa modu gardenean partekatu ondoren eta inola erez alde bakarrez. Zerbitzu publikoak garatzeko ezinbestekoa den finantziazioaz ari gara hizketan, udalen eguneroko kudeaketan eta herritarren bizitzan eragin zuzena duten erabaki politikoez. Horregatik honako eskariak egiten dizkio Zarauzko udalak Gipuzkoako Foru Aldundari. 1. Udalen finantzaketarako foro funtsa buruzko elkarrizketaren aldeko apustu irmoa egitea. 2. Berraztertu dezala alde bakarrez hartutako erabakia eta udalekin elkarlanean adostasun bat bilatu dezala udalen egonkortasun finantziario ere helburu izango duena. Eta 3. Elkarlana inoiz baino beharrezkoagoa dela sinestuta gaudenez, udalekin kobogobernantzarako foro bihur dezala Gipuzkoako finantzen kontseilua. Bertan informazio partekatu dadila, proposamenak aztertu eta adostasunak lortu daitezen. Ondoren Gipuzkoako udalen finantzaketari buruzko foru arauan beharrezko isla izan dezaten. Zarauzko udalak erabaki honen berri emango dio Gipuzkoako aldundiko diputatu nagusiari, Ogasun diputatuari, Gipuzkoako batzar nagusietako alderdi guztiei eta Eudeleko Gipuzkoako eta EAeko zuzendaritzei. Bueno, behin mozioa irakurrita pixka azaldu ingoet gure postura edo gure jarrera zein dan. Esan, eta mozioan aipatu duen bezala, gure ustez inoiz gertatu elukeen gauza bat gertatu zala, eta izan zala 20% jetxiera hori, udal funtsaren 20% jetxiera, boletin bidez jakin gendula, eta ez, lehen aipatu duen Gipuzkoako finantzen kontseilua bitartez. Hau, behin publikatu ondoren, bildu zen eta orduan eman zian azalpenak. Hau nahi baldin badeuin olako erreferentzi bat beste instituzio maila batzuta, iguala pasatzezan Espainiako gobernua eta komunidade autonomoakin eta kritika asko ontzian hor, alderdi batzun partetik. Gure erkidegoan behintzat. Gauza iguala pasada. Nahi ginitu nahi patu baita ere, pare bat hitz
baina gaur justu beste hirugarrengo bate bai okurritu zait, arratzaldean zehar nahi, ze aipatu da, eta, bueno, aurrenengoa aipatu nahi genitunak dira elkarlana eta adostasuna. Eta hirugarrengoa, aipatu dela eta Jesusek aipatu du leno, diru laguntzan, honekin, aprobatu duenakin, dala koordinazioa. Hau da, instituzio desberdin arteko koordinazioa. Kasu hontan, guk ez dugu ikusten koordinazioek egon dela. Hau da, aurrena, legia jartze da, eta gero itzengo da, bakoitzak galdun bezala aurrea eramatia egoera hau. Eta beste bi kontzeptuak, elkarlana eta adostasuna, iruditzen zaigu interesantia diala, ze udal fondo foralen funtsa hori delako. Funtzian da hori. Eta literalki, bere hitzaurrian honakoa esate du. Itundutako zergen bilketan elkarbanatutako arriskuaren printzipioan oinarritzen da fondo hau. Elkarbanatutako arriskua. Orduan, nola daka ulertzia printzipio hau ez baldin badao ez elkarlan ez adostasunik. Nola azaltzia dao printzipio hau, elkarbanatutako arriskua, alde bakarreko erabilekiak hartze baldin badia. Badakigu gaur egungo egoera hau egoera zaila dela, bueno, oso zaila egia esan, gutako inork ez dugu olako ezer bizi, ez da azkenengo egun urtetan ez da olako egoera bizi, eta ez dakau ezer ere konparatzekoa. Pandemia bat ez dugu inoiz bizi, eta olako geldialdiak inoiz ez dugu bizi. Eta badakigu neurriak hartu inberdiala. Baina hemen ja ez da kontua ados egon edo ez 120 hori 120 izan berdunik edo gehiago gutxixo izan berdunik. Baizik eta nola egite dan hau. Hau da, maiatzaren 14an argitaratze da, eta 2 aste berandu aurrengo entrega tokatze daia, zehola tokatze da datan arabera. Eta itzulketa edo entrega hauek iteko berez, lege honek baimentze du 3 urtetan zeharritia olako jaitsiera bat baldin badao, eta ez urtebeten epean. Egoera gogorra izan da, pixka luzatuko baldin baritzake entregen banaketa hau, udal guztiek edukiko luke baliabide gehiago krisiai aurre egiteko. Eta lehen onartu berre ditugun diru laguntzak emateko aukera gehiago eukitzeko. Orduan, mozioak esate duen bezala, fondoni buruzko elkarrizketan alde apustua egin dezagun, erabakiak aldundiakin elkarlanian har ditzagun, eta danon artean adostu beharrezkoa diren aldaketak nola eta noiz egin behar dian. Eskerrik asko. Eskerrik asko Jon, txanda zabalduko dugu. Oiane, zure daitza. Eskerrik asko, Xavier. Bueno, por nuestra parte vamos a decir que este recorte del 20% se trata de una decisión tomada, en este caso por la Diputación y de manera unilateral. Por supuesto, sin contar, imagino, que con los alcaldes de todos los ayuntamientos que van a sufrir en este caso este recorte. Y nos parece que reducir así, de forma generalizada, de la misma manera y la misma cantidad para todos los ayuntamientos es una locura. Sobre todo teniendo en cuenta que en este caso hay ayuntamientos que no tienen capacidad de financiación propia. Que a ese tipo de ayuntamientos, al recortarles un 20% la asignación, en este caso se les está empujando a acabar tocando costes fijos dentro de sus presupuestos. Es decir, café para todos consideramos que no puede ser. En este caso, nos oponemos obviamente a que una decisión de estas características se tome de una manera unilateral por la Diputación y sin contar con el resto de los alcaldes, y vamos a votar a favor de la moción de H. Bildu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gloria, zure daitza. Bueno, ciertamente... Cambiamos la pantalla. Gracias. Ciertamente ha habido un punto de fricción con este tema entre algunos ayuntamientos y la Diputación Foral de Guipúzcoa. Concretamente, ante el anuncio de la Diputación Foral de Guipúzcoa de la reducción del Fondo de Financiación Municipal, conocido como FOFIN, los alcaldes socialistas del territorio solicitaron al diputado general abrir una vía de diálogo permanente con los ayuntamientos para poder tratar asuntos económicos como este. Es una queja comprensible, ya que se está hablando de fondos que resultan esenciales para que los ayuntamientos podamos gestionar los servicios públicos destinados a la ciudadanía. Evidentemente, este desencuentro ha estado originado por esa falta de diálogo ante un tema tan importante y pensamos que fue desafortunado.
También es cierto que no ha sido fácil gestionar esta crisis, porque nunca había pasado algo semejante y que nos hemos visto todas las instituciones desbordadas por la emergencia en muchos momentos. De cualquier forma, se ha reconducido la situación. De hecho, a instancias de los socialistas, hoy mismo se ha reunido por primera vez la mesa interinstitucional para impulsar la coordinación entre la Diputación Foral y los ayuntamientos de Guipúzcoa. Es lo que solicitamos los socialistas y lo que aprobamos conjuntamente con el Partido Nacionalista Vasco, tal como se recoge en la moción que votaremos a continuación. Por lo que vamos a votar en contra de esta moción de H. Bildu. Eskerrik asko, Gloria. Jesus, zure da hitza. Bueno, gauza pare bat bai adierazi nahiko nituzkela, eta da justu egia da dekretu batian azaltzen dela eguneko 20aren gai hau, baina dekretu berean ere azaltzen dira beste hainbat neurri, nolabait dekretua egin zutenean kontziente zirelako baita ere proposamen erabaki horrek zer ondorio zituen udalentzat. Eta dekretu horretan bertan, besteak beste, esaten dena da, orain eguneko 20 hori modu, utzi horrela esaten, preventibo batian hartzen dela, eta gero udara ondoren aukera izango dela berriro ere egoeraren arabera berriro aztertzeko. Eta hainbat organoren elkarlan ondorioz besteak beste eudelen parte hartzearekin. Hori alde batetikan. Gero, beste alde esan, azkenean erabaki hauek hartzen direnean, baita ere kontutan hartzen direla, orain dela urte gutxi, diru-sarreretan beherakada bat egontzenean, eta egoera harretan beste erabaki batzuek hartu zirenean, besteak beste, hainbat pare bat nik gogoratzen dudanez gutxienaz, Gipuzkoar udaletxe aldundiak erreskatatu beharra izan zituen. Eta hain justu, hori gertatu zen, garai harretan aldundian zeuden agintariak, akaso erabaki batzuek berandu hartu zituztelako. Eta berandu zen urtearen amaiera aldera. Ja, udalek diruak, aurrekuntutako diruak gastatuta zituztenean eta konprometituta zituztenean. Eta azkenian, horrelako erabaki bat hartzen danean, nik esango nuke, edo behintzat rekonozituko nuke, zein garrantzitsua den garaiz neurri batzuek hartzea. Naiz eta denok ulertu, eta guk ere ulertzen dugu, hurrengo mozioan esaten dan bezala, elkarlanaren ere garantzia. Baina une larrietan eta ezoizko egoeretan, zoritxarrez, utzi horrela esaten, ezoizko neurriak ere hartu behar izaten dira. Eta beste gauza bat ere baloratu zen neurri hori hartzeko garaian. Eta da, utzi horrela esaten, zorionez, 2019 zenbakiak aldundiak ezagutzen zituen baita ere, besteak beste, nondik norakoak ziren 2019ko likidazioak, gaur ikusitugun diru kopuru horiek, gerakinak eta guzti hori, eta horren ondorioz,
Horren ondorioz, eta, beste hainbat datu eskuartean izan da, prebentzioz, 120 hori aurreratu zuen. Baina une berean, hori onartzen zuen, une berean esate zuen, aizue, begira, eske leno, justu Jonek esan du kontzertu ekonomikoari buruzko berezitasun bat, ez? Eta hain justu erreferentzia du elkarre banatutako arriskua. Baina horren jarraian irakurtzen baldin badu, da nolabait kontzertu ekonomikoan kudeaketaren ardura foru aldundietan dago. Eta utzi horrela esaten, berriro diot, horrelako egoera batian, kontzertu ekonomikoari buruz parrafo horretan esaten dena da injustu burujabe gerala. Eta burujabe geran horretan, eta hitzeiten agia kontzertu ekonomikoaren agentea foru aldundiak dira, beraz, burujabetza hori horrelako ezoizko eta exzepziozko egoeretan ere, naiz eta hartu beharreko neurriak ez gustatu, batzuetan, eta berriroz, prekauzioz eta prebentzioz, ez daukaguna gastatu baino lehen, zergaitikan kortutan hartu behar dugu, foru aldundiak egiten ditun ordainketak direla a cuenta. Alegia, urtian amaieran likidazioa egiten danean eman beharrian, aurrikuspen baten ondorioz egiten dan ordainketa. Eta hori egun batetik bestera aldatu zen. Beraz, gu ere ados gaude elkarlanian, ados gaude adostasuna ezinbestekoa dala, eta horregaitikan asko posten gera, Gloriak esan duen bezala, gaur bertan sortudan COVID-19ak udaletan sortzen ari den eta sortuko dituen eraginak ekiditeko sortu den lantaldia. Guk mozio honi ezezkoaren bozka emango diogu. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren txandarako aukera. Jon, zure da hitza. Bai, ez, erantzun motxian ingo dut, ja, lasaio, azkar jungo da. Azteko erreferentzi historiko horta jungo naiz Jesus, ze oso ondo dao 2011-12 urte horieta jutia, baina uste dut ezin deula konparatu garai hortetan udaletxiek zekaen apalakamentua edo zorpetzia eta gaur egun da ona. Egon gehi 10 urte azten eta horren ondoreko egoera edo kriston krisian sartu da 2008-tik, orduan hasi zelako aurreko krisia, zorpetze hori sortu ondoreneko egoeran ikuste ezin diala konparatu. Eta egia esaten, gaudela krisi batian ezin duena konparatu eta behin da berriz konparatzen aikea. Orduan ez dakit, norbait aidan pixkat nasten edo nahi deuneako erabiltze ditugun kontzeptuak. Hori bat. Eta bestia aipatu dezuen mai horren inguruan, oso ondo daude mailak eta bar sortzia, baina mai horiek berdue izan ez elkarrezketa diteko da iritzia konpartitzeko, baina benetako erabakiak hartzeko, hartzeian erabakiak lotesliak izateko eta hasieratikan ja erabakitzen batzuk hartzeko udalen alde, kasuntan udalen alde, udalei ite dio perjuizio gehiena honek, udalen alde iteko eta batez ere fondo foralak laguntzaitun udal txiki hoien alde egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Jesus, bigarren txanda. Horregaitikan,
aurreko, nik ez dut nahi izan datak esatia, azkenian data horiek ematen dutelako EH Bildu aldundian egontzala baloratzera, eta ez nuen nahi horrelako gai batian eztabaida politikoan sartu, baino egia da EH Bildu zegoen aldundian, eta ados nago etzen egoera berdina, orduan udalek zuten egoera desberdina zen, eta 2020aren hasieran udalek duten egoera ekonomikoa Gipuzkoan zorionez desberdina da. Saneatuagoa da, eta lehen esan dudan bezala, konparatu egin dut nolabait garai hartan zen neurri hartu zen eta akaso zergaitik hartu zen, eta orain neurri hori zergaitikan hartu daiteken, eta zergaitikan kalte gutxiago egiten dien garaiz hartzea, urtian utzi horrela esaten hasieran, lehenengo iraileko, hasieran esan dezagun, eta ez amaieran eta negoziazio baten ondorioz eta hainbat gauza. Berriro diot, ojalá horrelako erabakiak berriro hartu beharrik ez izatea. Eta proporzionalidadeari buruz, aldundiak ez du erabaki Zarauzko udalari 3,3 milioi kentzen dizkion bezala utzi kentzen hitza erabiltzen. Zatik berriro diot, aurrerakin bat da, urtian amaieran egingo dan likidazioari buruzkoa. Portzentuala da, eguneko 20 denei. Donostiari gehiago, Zarautzi gutxiago, eta Aia gutxiago, noski, proportzionala da. Da, proportzionala, aurre ikusten den herri bakoitzari eta aspaldidanik ipinitako hainbarratiokin kalkulatzen den kopuru bati buruz. Ez dakit justua izango da, ez? Baina behintzat proportzionala bada. Eta udal gobernu bakoitzari dagokio, eta guk beti esan hori izan dugu eta orain ere esan dugu, udal batek beti aurreikusi behar duela batiz bat garaionak direnean ekonomia ere ziklikoa delako, garaitxarrak ere etortzen direla. Eta hori ere garrantzitsua da aurreikustea. Eta horregaitikan, udal gobernu honek aurreko agintaldian ere bi gauza garrantzitsu lortu zituen, besteak beste. Eta da, herria martxan ipini, ekonomia dinamizatzutu, eta gainera, udal ekonomia zaindu. Eta horren ondorioz, orain esan dezakegu, eta udal batza honetan, onartu ditugu, besteak beste, ia 1.300.000 pasatxo suposatuko duten hainbat laguntza. Beraz, berriro diogu, efectivamente, batzuetan erabaki gogorrak hartu behar dira. Baina gara izartzen baldin badira, egoerak ez dira usteltzen. Mila esker. Eskerrik asko, Jesus. Txandak amaituta, bozkatu egingo dugu 15. Puntua EH Bildu taldeak aurkeztutako proposamena. Aldundiak udalei egiten dien diru banaketan 20% murrizketa aplikatzeari buruzko mozioaren aldeko bozkak. 9. Aurkakoak. 12. Ez da onartzen. 16. puntuari helduko diogu, Eusko Alderdi Jeltzalea PNV udaltaldeak aurkeztutako proposamena, mozioa. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gipuzkoako Lurralde Historikoko udalen arteko elkarrizketa gune sortzeari buruzkoa. Jesus, hitza emango dizut mozioa irakurtzeko.
Mozioa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gipuzkoako Lurralde Historikoko udalen arteko elkarrizketa gune bat sortzeari buruzkoa. Zioa, joan den maiatzaren 14an, Eudeleko batzorde betearazleak proposamen bat egin zuen Foru Aldundiak eta Lurralde Historiko bakoitzeko udalek osatutako elkarrizketa gune edo erakunde arteko mahai bat sortzeko eta artikulatzeko. COVID-19 pandemiaren ondorioz bizi dugun salbuespenezko egoera Euskal Ogasunen diru-sarrera fiskalei zuzenean eragiten ari zaie. Euskadiko enpresek eta familiek ekonomian duten eraginagatik. Alarma estatuan zehaztutako ekintzek, diru-sarrera fiskaletan duten eraginak erakunde guztiei eragiten die, eta horien artean, Euskal udalei. Izan ere, zerga itunduetan duten partaidetzan ez ezik, haien ordenantza fiskalek eragindako diru-sarreretan ere murrizketak izango dituzte. Osasun krisiak krisi ekonomikoa eragin baitu. Joan den 2008ko maiatzaren 12an, Gipuzkoako Foru Aldundiko diputatuen kontseiluak 2008 foru dekretu araua onartu zuen. Horren bidez, aldatu egin ziren udalak finantzatzeko foru funtsak 2008an kontura egindako entregak. Eta aurrekontu eta zerga arloko hainbat neurri ezarri ziren. Toki erakundeek, erabaki margina handiagoa izan dezaten kreditu gehigarriak onartzean, bai eta COVID-19ak sortutako egoeragatik tasen obarietan ere. Maiatzaren 15ean, Gipuzkoako Finantzen Lurralde Kontseiluak 2008 foru dekretu araua aztertu zuen. Bai eta horrek udal finantzetan dituen ondorioak ere, Gipuzkoako udalen udal finantzeterako funtsaren bidez. Gaur egun, inoiz baino gehiago, erakundeen arteko elkarrizketa beharrezkoa da, pandemia honi modu koordinatu eta eraginkorrean erantzuteko. Horregaitik, Eudeleko batzorde eragilean jorratutakoa helarazten da eta erabaki hauek hartzea proposatzen da. Mozioa. Lehenengoa. Gipuzkoan elkarrizketarako mahai instituzional bat sor dadila eskatzea. Foru Aldundiaren eta Eudelen Gipuzkoako lurralde batzordearen artean, lurralde eremu instituzionaletik krisiari erantzuten dioten ekimen eta planen koordinazioa bultzatzeko. Lankidetza eraginkorra garatuz, herritarrentzat erakundeen arteko gobernantza hobea lortzeko. Bigarrena, 2008 foru dekretu arauak Finantzen Lurralde Kontseilua aipatzen duen azaroko konturako entrega jorratzeko. Hala ere, Euskal Erakunde mailen arteko finantza harremanak arautzen dituzten krisialdiaren intentsitatea eta arrisku partekatuaren printzipioa direla eta, inoiz baino gehiago beharrezkoa da egoera ekonomikoari, diru bilketaren aurreikuspenei eta udalen egoerari buruzko informazioa partekatzea. Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen diogu, Finantzen Lurralde Kontseilua 3 hilean behin deitzeko. Bueno, lehen azaldu dugu pixkat aurreko mozioa defendatzeko garaian eta esan dugu baita ere, EH Bilduk eskatzen duen bezala, elkarlana eta adostasuna ere garrantzitsuak izango direla krisi honi aurre egiteko. Planteatzen dugun mahai hau eta gaur jakin dugu, mahai hori jada gaur osatu dela, foru funtsaren 20%, 15% edo foru funtsaren kalkuloetatik haratago dijoan mahai bat da. Eta horregaitikan babesten dugu mahai hori. Mahai horrek besteak beste izango dituelako
ikuspegi zabal batetik, eta berriro diot, elkarlanetik, koordinaziotik eta adostasunetik, COVID-19ak sortutako egoera ekonomikoari aurre egiteko estrategiak adosteko. Eta hori da momentu honetan garrantzia eman nahi diogunari. Diru laguntzei buruz hitz egiten jardun dugunean, esan dugu hau ez dela 100 metro edo 1000 metroko lasterketa bat. Eta beti esan ohi dugun bezala oso garrantzitsua da egunerokotasunetik duen garrantzitik, egunerokotasunak udaletan duen garrantzitik haratago begiratu beharra izatea. Eta horrelako egoera batean inoiz baino gehiago. Horregaitik proposatzen dizuegu mozio honetan mahai horren sorrera babestea eta luzatu guri dagokigun esparru honetan udalean elkarlanerako adostasunerako proposamena. Eta azalpen ondoren txanda zabalduko dugu. Oiane, zure da hitza. Eskerrik asko, Xavier. Bueno, yo ante vuestra moción, la primera pregunta que me hago, retórica, es ¿quién está gobernando la Diputación? El PNV, ¿no? Entonces, es decir, tomáis una decisión en la Diputación de manera unilateral, es decir, el PNV toma en la Diputación una decisión de manera unilateral, una decisión que afecta y condiciona los presupuestos de los ayuntamientos, y ahora nos venís hoy a este pleno con una moción en la que pedís que se cree una mesa de diálogo. O sea, por ser fina os diré, por ser fina porque no, la gente con carácter al alcalde no le gusta, os voy a decir que yo no os compro este lavado de cara que estáis intentando hacer hoy en el pleno. O sea, lo que no vale es tomar decisiones de manera unilateral, y cuando se os ve el plumero venir al pleno a pedir una mesa de diálogo. Lo siento, pero no, vamos a votar en contra. Gloria, zure da hitza. Bueno, yo iba a decir que esta moción ha sido aprobada ya con anterioridad en las Juntas Generales de Guipúzcoa, presentada por el PNV y por el Partido Socialista. A petición, la mesa, como ya he dicho antes, institucional de diálogo, fue solicitada la creación de esta mesa por el Partido Socialista. Y esto realmente ya ha ocurrido, la verdad es que ya ha ocurrido, porque hoy mismo, como hemos dicho, ya se ha constituido esta mesa, por primera vez se ha reunido. O sea, el Ayuntamiento de Zarauz, EH Bildu presentó esa moción en el Ayuntamiento de Zarauz y presentamos la otra moción, que bueno, la presentó en este caso el PNV por una cuestión de procedimiento, sin más. Esta moción la presentamos conjuntamente el Partido Socialista y el Partido Nacionalista Vasco en las Juntas, ya se aprobó y ya está la mesa constituida. Entonces, bueno, nos llega aquí al Ayuntamiento de Zarauz la moción de EH Bildu y tratamos este tema. Pero bueno, insisto en que esta mesa ya se ha creado. También hemos hablado antes, no voy a volver a repetir, evidentemente ha habido un desencuentro, una falta de coordinación en este punto que se ha subsanado. ¿Quién gobierna la Diputación? Pues, como es sabido, gobierna el Partido Nacionalista Vasco, que tiene en este caso la responsabilidad de gobernanza, con el Partido Socialista, que tiene otras responsabilidades, como medio ambiente, cultura transportes, etcétera. No quiero incidir más en el tema, pero creo que con esta moción queda claro que ya se crea esta mesa interinstitucional de diálogo, que era lo que pedíamos desde el Partido Socialista. Esta tiene una frecuencia trimestral. Estaremos tanto Diputación como Ayuntamientos con este procedimiento en situación de actuar con conocimiento de causa, aprovechando sinergias, colaborando para una mejor gobernanza
ayuntamientos y Diputación. Y al final, como hemos dicho muchas veces, todo esto, la colaboración redunda en una mejora de la ciudadanía, en este caso de la ciudadanía de Guipúzcoa y, por supuesto, también de Zarauz. Eskerrik asko, Gloria. EH Bildutik. Jon, zure da hitza. Bai, bueno, ja lehenoko gaian jarraipen bada, leheno aipatu ditugu gure arrazoiak zeintzuk ziren gure mozioa aurrea batean nahi izateko. Hau, oain aipatu dezuen bezala, nik oain ja pertsonalki da hau, baina ez dio zentzu gehi errepatzen gauza bat sortzeko eskatzian undaia sortu den. Baina, bueno, hori ja da bakoitzak iteduna. Ez dugu ikusten inungo erabakirik guk eskatze genuna, zala batez ere, hartu dan erabaki horrekin, dala 120 hori nola banatu eta noiz, entregak noizin, horren inguruko erabakiak hartzeko, inungo arrazarik ez dago, indikazioik ez dago, bai jartze dula, udazkeneako etortzean azkenengo entrega horren inguruan itzein dala eta bar, baina itzein ingo dala, konpartituko jala gauza, baina ez adostasunea hemen daiatuko danak, ez da loteslea izango dana, bertan itzeite dana. Orduan, guke bai, kontra bozkatuko du mozio hontan, eta ja pixkat zeago jartzeko, gobernantza diputatua EAJ daka, oain badakazu editz igual, kogobernantza. Jesus, zure txanda. Ni laburra izango naiz. Arrazoia, sortutakoa, baino azkenean guk daukagun reglamentuaren ondorioz ez dugu erretiratu mozioa bain justu nahi dugulako zerbait positiboan bukatu eta sortu den mai honi babesa eman. Eta babesa eman eta bukatu nahiko nuke nolabait lehen esan dudan berezitasun o desberdintasun batekin. Mai honetan ez genuke bakarrik hitz egin behar foru funtsari buruz. Eta horregaitikan, mai honen eraketan ipintzen du pandemiak eragindako ondorio negatiboei aurre egiteko egitasmoak bultzatzea eta koordinatzea da helburu. Espazio honen bitartez, COVID-19ak ekarri duen gizarte eta ekonomia krisialdiari eman beharreko erantzunaren aurrean erakunde arteko gobernantza indartu egingo dute. Beraz, mai estrategiko bat sortu da gaur. Eta mozio honen bidez, guk nahi duguna da mai estrategiko hori babestu. Eskerrik asko, Jesus. Bigarren bueltarako aukera. Jon. Bale, bozkatu egingo dugu, beraz, 16. puntua, Eusko Alderdi Jeltzalea PNV udaltaldeak aurkeztutako proposamena. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gipuzkoako Lurralde Historikoko udalen arteko elkarrizketa gune bat sortzeari buruzko mozioaren aldeko bozkak. 12. Aurkakoak. 9. Onartu egiten da. Bueno, eta gaurko gai zerrendako azken puntuari helduko diogu, 17. eskari galderen txanda. Oiane, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, Xavier. Yo tengo un par de temas diferentes, una pregunta y un ruego. Voy a empezar con la pregunta. Veréis, es que a la vista de la última documentación que hemos presentado, en relación, en este caso, a la nueva edificación de Talaimendi, construida en terreno no urbanizable, queremos decir que desde Podemos Ecuberdeak Zarauz consideramos que queda en evidencia que el alcalde de Zarauz lo que pretende hacer es jugar con los plazos judiciales para perpetuar una situación ilegal y presuntamente delictiva. Y consideramos
decir, no entendemos cómo se puede mantener una situación así. Continúo. Teniendo el ayuntamiento elementos de juicio tan objetivos que estéis esperando a que un juez contencioso se pronuncie, nos parece una irresponsabilidad. Y más aún si cabe, teniendo en cuenta que sabéis, igual que lo sé yo, que en lugar de pronunciarse un juez contencioso, cabe la posibilidad de que se termine, si no me pongas esa cara, cabe la posibilidad de que se termine pronunciando un juez penal. Nos parece que mantener una situación así es una irresponsabilidad. Y consideramos que el alcalde de Zarautz está llevando a este ayuntamiento a un callejón sin salida. Porque el ayuntamiento de Zarautz no puede consentir que alguien se salte la ley. Encima, no puede apoyar a ese alguien. Y para rematar, que es vergonzoso, darle una toma de agua otorgándole una licencia para ello. Este es el ejemplo que le queremos dar a la ciudadanía. Porque el ayuntamiento, este ayuntamiento, tiene potestad para volver sobre sus propios actos. Es decir, tiene la competencia suficiente para deshacer todo lo que está mal hecho. Y si se deshace todo lo que está mal hecho, hay dos cosas que se pueden llegar a evitar. Por un lado, acabar en los juzgados, y por el otro, seguir manchando el nombre del ayuntamiento de Zarautz. Así que mi pregunta en esta sección de ruegos y preguntas es la siguiente. Con estos mimbres, repito, con estos mimbres, ¿dónde queda el conocimiento de urbanismo del que presume el alcalde de Zarautz? Es decir, ¿se notarán algún día esos 5 años de paseo de cartera? Es que ricasco. Oiane, si tienes alguna duda sobre mi proceder, carretera de Azpeitia, Fiscalía, y espero que los zarauztarras sean conscientes de lo que acabas de decir cuando tengan que dar el voto dentro de 3 años. Porque no tengo ninguna duda que se va a esclarecer todo y que el proceder del Ayuntamiento de Zarautz, cuando concedió en el año 2010 la toma de agua, la licencia para acometer esa toma de agua en el año 2010, pues tú me vas a decir qué tengo yo que ver cuando he llegado en el 2015. Te pregunto yo a ti. Siguiente pregunta por mi parte, siguiente ruego. Hoy hemos recibido, todos los partidos políticos, un correo electrónico del dueño, no voy a mencionar el nombre, del dueño de un hotel en Zarautz, en el que nos pide, por favor, que contemplemos de cara a la playa el poner franjas horarias en lugar de poner zonas, 7 zonas, dividiendo la playa de Zarautz. Nosotros hemos contestado, pero me consta que hemos debido ser los únicos. Así que me gustaría, ya que otra cosa no puedo hacer, que se tuviera en cuenta en la petición de esta persona, de este ciudadano, y que si queréis más información, tenéis el correo electrónico que os ha mandado y que se le pueda atender. Es que ricasco. Oiane, como siempre, las decisiones que tomemos al respecto estarán sujetas a los criterios técnicos y estamos trabajando en esa cogobernanza junto con la Diputación Foral de Guipúzcoa y la Mesa de Playas en determinar cuál va a ser el modo más seguro para gestionar las playas este verano. Entonces, no tengas ninguna duda de que el interés general prevalecerá ante cualquier otra situación a la hora de tomar estas decisiones. Interés general y cumplimiento estricto de cuantas directrices establezcan las autoridades sanitarias, como hemos hecho en toda la gestión del coronavirus hasta este momento. Beste galderarik, barkatu, ni galdera bat egin dizut, Oiane. Galdera bat egin dizut. Sí, y como implica o como bien consta en el reglamento orgánico, yo te la contestaré en su debido momento, porque tengo derecho a contestártela en su debido momento. Es que ricasco, en el próximo pleno, o con 48 horas. Es que ricasco. Beste galderarik, edo eskaerarik, Baitziar, zure da hitza.
Kaixo, bai, bueno, lehendabizi, Oianek esan duen korre hori guk ez dugu jaso, ez dugu erantzun, ez dugulako jaso. Ez nik eta ez gure taldeko inorak bintzat ez dut uste, hori argitu. Baina, bueno, ez da hori eskaria, baizik eta beste gai baten inguruan. Gero eta gaztelera gehiago entzuten nahi gea udal honetako batzarretan, gaurko batzarrian nabarmena izan da, hori. Eta, bueno, Zarauzko udalak euskararen plan bat onartuta daka. Pentsatze dugu alferrik aigeala planak onartzen eta horiek sinatzen Euskararen egunean adierazpen instituzionalak danon artean egiten, Euskaraldia bultzatzen eta Euskara indartzeko Euskara departamentuak egiten dituen hainbat ekintza aurrera eramaten, gero guk eredu izan berdegunok ez badegu Euskaraz egiten. Zarautz herri Euskaldun bada eta udalbatzar honek horren isla izan beharko lukela nik uste dut, ez? Horregatik Euskararekiko hartzen ditugun konpromiso horiek guk ere betetzia eskatze dugu. Aldaketa hori gero eta nabarmenagoa dalako. Eskerrik asko bukatu ere. Beste eskara galderarik? Bueno, beste eskara galderarik ezpada, gaueko 10 eta 10 diranean, konturatuko zerate, zergatikan deitu genuen ezoiko batzar bat, Euskal Trenbide sarearen inguruko hitzarmenaren gaia eztabaidatzeko. Orain 2 puntu gehiago izan bagenitu, gogoan izan etxera joatekoan. Gabon pasada noi eta bihar arte, ondo izan. Agur, berdin, gabon.